Andre, jaun agurgarriak, eguna iritsi da, Pirinioetako lan elkargotik eta Euskaditik gustu handiz agurtzen zaituztegu, Arantzazun, da Gandiaga topagunean, Arantzazulabeko Oteiza Auditorium honetan, gaurko osoko kontseilura iritsi zareten agintari agurgarri, espezialista, Pirinioetako lan elkargotik eta bertako kide eta gure lagun guztiei. Agurra berezia, Euskadiko lehendakariari, sailburu orde eta zuzendariei, eta Nafarroako kontseilari eta ordezkariei. Un honor recibir... Ohore handia da Andorrako kanpoko arazoetako ministra hartzea, Printzerriko arduradunari ere hemen izatea, eta baita ere Europar Batasuneko ordezkariei, Generalitateko ordezkariei eta baita ere etorri zareten ordezkari guztiei Kataluniatik eta Aragoitik. Kaixo, berriz ere Akitania Berriko presidenteari eta Oksitaniako eskualdeko arduradunari. Eta jardunaldiari hasiera emateko, urte honetako Pirinioetako lan elkargoko presidentzia duen Euskadiko lehendakariaren agurtze hitzak entzungo ditugu, beraz, lehendakaria mesedez. Herri agintari eta herri ordezkariok, Ana Ollo Andrea, Jan Elari jauna, Alain Rousset, presidente, Meritxell Serret, konseilera, sailburu, Maria Ubat, Vicenç Mateu jauna, eta beraiekin etorritako ordezkari guztiok, ongi etorriak, Pirineotako eskualdearen gobernuaren kontseilari zareten guztiok ere. Jaun Andreok, beraz, egunon, eta ongi etorri Euskadira, Arantzazuko espazio zoragarri honetara. Arantzazun gaude, Oñatin, herri honetan sortu zen lehen Euskal Unibertsitatea. Bizitan ikusi ahal izan dugun bezala, hau lanerako eta hausnarketarako lekua da, baita naturaren, artearen eta kulturaren gunea ere. Hemen sortu zen Euskara Batua, 1978 urtean, gure hizkuntza komunikabidetara edo irakaskuntzara hobeto egokitzea ahalbidetu zuena. Gaurko osoko bilkurarekin 40 aldiz egin dugu topo eta aniztasuna, erresilientzia, berrikuntza eta kohesioa dira Pirinioetako eskualdearen ezaugarriak. Duela urtebete hartu nuen lan elkartearen presidentzia Katalunian izandako bileran. Eta horren ondorioz ere, Jean-Louis Val jaunari ere, nire agurrik beroena zuzendari zaren horretan. Garai hartan, uneko ziurgabetasunean jartzen genuen arreta eta pandemiaren ondorioak aztertzen genituen. Aurten, Errusiak Ukrainaren inbasio alde bakarrekoa egin du. Ondorioak pairatzen ari gara. Ziurgabetasun egoera horretan, Pirinioetako lan elkartea lanean ari da bertako biztanleei irtenbideak eskaintzeko. Klima aldaketa, kultura, energia berdeak edo osasuna bezalako esparruetan. Horretarako 2024 arte indarrean egongo den Pirinioetako estrategia bat prestatu genuen. Estrategia hone lehentasunetako bat gazteen eskariei eta beharrei erantzutea da. Gazteen Europako urtearen ekitaldien barruan, Hondarribian antolatu dugu Pirinioetako gazteen topaketen 2. edizioa. Erronka demografikoari erantzuteko lanean ari gara. Gazteen emantzipazioa hobetzen eta azkartzen saiatzen.
Hondarribian egiaztatu dugunez, gazteek ondo baino hobeto ulertzen dute zeintzuk diren gure egungo erronkak. Harremanen ikuspegi globala, ezberdinen arteko lankidetza eta eraldaketa soziala, digitala eta berdea. En esta línea de trabajo, Ildo horretan, Pirinioetako lan elkarteak energia eta ingurumen transizioa bizkortzeko konpromisoa hartzen du. Horrela, energiaren lantaldea bultzatzen ari gara zehazki. Pirinioetan hidrogenoaren hub energetikoa eratzea bilatzen dugu. Gaur berri positibo bat aurreratu dezakegu. Hirugarrenez, joan den azaroaren 23an onartutako FEDER programa batean Interreg Poctefa programa aurrera eramateko kudeaketa agintaritza izateko izendatu gaituzte berriro. Erantzukizun handia da eta poz handia ere bai guretzat. Datozen 7 urtetarako programa bada batasunaren lehentasunen eta gure Pirinioetako estrategiaren ildotik. Erronka globalei aurre egiteko erabiltzen dugun programa da. Erakunde publikoei, eragile ekonomikoei eta hirugarren sektore sozialari parte hartzeko dei eginez. Beraz, Arrantzazuko osoko kontseiluari ekingo diogu orain. Guztion onerako izango den topaketarako, hausnarketarako eta elkarlanerako gunea. Herritaren ongizatea, gure komunitateen garapena eta Europa integratuago, aurreratuago, solidarioago eta bideezkoago bat eraikitzea. Eskerrik asko, hemen egoteagatik eta parte hartzeagatik. Eskerrik asko lehendakari jauna, egindako hasierako hitzengatik eta egitarauari ekiteko. Lehen zati honetan, Pirineotako lan elkargoko, hau da, Comunidad de Trabajo Los Pirineoseko idazkari nagusiak, Mikel Anton jaunak, eta zuzendariak, Jean Louis Valsek, aurkeztuko dituzte, batetik 2022 garren urteko jardunaren balantzea, eta bestetik, Poctefa programaren iragana hurbila eta etorkizuna. Beraz, mesedez, idazkari nagusi jauna, Mikel Anton. Lehendakaria, Rousseff presidentea, Ubak ministroa, Hilari kontseilaria, Oio sailburua, Zerret kontseilaria, agintariok eta etorri zareten guztioi, noski, egunon. Balantzaren laburpenarekin hasiko naiz. Hau da, Euskadik PLE honen presidentzia iragan abenduan bere gain hartu eta geroago, beraren idazkari nagusia izendatu izan naizenetik egindakoaren laburpenarekin. Euskadiren presidentzia helburu espezifiko batzuekin zetorren. Alegia, Poctefa 21-27 programa berriaren implementazioa, klima aldaketari buruzko Pirinioetako estrategiaren garapena, aniztasunaren eta ondare kulturalaren bultzada eta sustapena, geure hizkuntza propioa gero eta digitalizazio handiago testuinguru batean kokatuz. Gazteen parte hartzea, gazteriaren Europako urtearen testuinguruan eta berrikuntza ekintze sustapena. Zuzendariok berehala jakinaraziko dizkizue Poctefa 21-27 programa berriaren konfigurazioan lortutako emaitzak. Dena dela, eta lehendakariak aurreratu diezakezuet programa hori iragan azaroaren 23an onartu zuela Europako batzordeak. Eta horrek ahalbidetzen digula PLEak presidentzia bezala ere ezarri zituen helburu nagusietako bat lortzea. Aipatutako gainerako helburuak 2018an ezarri eta 24an bukatuko da Pirinioetako estrategiaren aurre ikuspen arabera garatu dira. Garbi dago, beraz, datorren urtean, horien eguneraketara zuzenduko lehen urratsak egingo ditugula.
Pirineoetako estrategia horretatik etortzen dira gazteria, osasun, ondare kultura eta hidrogenoaren lantaldeak. Nolanahi ere, estrategia hau implementatzen lagundu duen beste tresna bat ere azpimarratu nahi dut. Mikroproiektuetarako deialdia sari naiz. Ekintza berri bat, finantziazio mugatua izan arren, albidetu duena Poktefa 27-23 programatik geratzen ziren 575.000 euro banatzea. Zenbatekoetatik haratago, ekimen horrek albidetu du ia 25.000 euro, ez lehitzea 25 proiekturi. Akitania Berri Euskadi Nafarroan, Mediterraneoko Pirineoak eta Pirineos Pigene euroeskualdeek koordinatutako 3 lurralde eremuen bitartez. Zalantzari gabe, aukera ederra frogatzeko zer, espero dut, datorren aldirako 5. helburu politikoko berritzailearen arlo funtzionaletatik. Eskerrak ematen ditut Poktefa lankidetza elkartearen kide guztien laguntza eta ekarpenagatik. Beste lehentasun arlo bati dagokionez, klima aldaketaren Pirineoetako behatokiak dagoeneko 12 urte bete ditu. Aurrera jarraitu du klima aldaketaren Pirineoetako estrategiaren implementazioarekin 72 ekintza konkretu biltzen dituen plan operatibo baten bidez. Plan hau, 5 sistemaren inguruan antolatzen da. Klima izandakoa eta oraingoa, etorkizuneko klima. Naturgune erresidenteak, mendiko ekonomia egokitua, biztanleria eta lurraldea eta gobernantza. Lehentasuna da klima aldaketaren Pirineoetako behatokiak Pirineoetako lurraldean gauzatu dituen proiektuetatik ateratako esperientzien transferentzia aktibatzea, ahalik eta modu erabilgarrienean kapitalizatu ahal izateko lurraldearentzat. En cuanto a los grupos de trabajo, destaca el dinamismo. Eta gazterien lantaldeak lortu du dinamismoa bereziki, eta hori ezin da txikiagoa izan Europako urtean. Horri amaiera emateko duela gutxi Hondarribian egin den gazteriaren Pirineoez Gandiko 2. foroan 7 lurraldetako 60 gaztek baino gehiago hartu zuten parte. Gaurko saioak tarte labur bat eskainiko du xehetasun gehiago emateko. Eskerrak eman nahi dizkie 7 lurraldetako gobernuetako gazteria sailei edo arloi beren implikazioagatik. Eta parte hartu zuten gaztei zorionak ematea noski. Bestalde, larrialditarako ambulantziak muga zeharkatu dezaketen, bastetik bestera oraindik ere onartu beharra dago osasun ministerio bakoitzetik, baina horrek lagunduko du mugaz gaindiko lankidetza, osasun lankidetza bultzatzen. Eta baita ere osasun arloko Arzek eta Sardinako mugaz gaindiko deialdi bat egin zen, lankidetza bultzatzeko beti ere mugaz araindi. Baina ondare taldeak lehan jarraitu du harri lehorraren inguruan, baina balioan jarri nahi dut zeharkakotasun duen ekimen honek eta laguntzen digu hainbat arlotan parte hartzen kulturarloan, garapen ekonomian, irakurtasunari, enpleguari edo gazterirotutako alderdietan eragiteko. Azkenik, hidrogenoren arloan lalekarte honen bultzada jaso duen ekimena azpimarratu nahi nuke. Lehenago Europako batzordeak argitaturutako Green Dealetik eta hidrogenoren Europako estrategiatik abiatuta, energiari eskainitako taldeak protagonismoa hartu bazuen ere, zalantzari gabe Errusiako Federazioak Ukrainan eragindako gatazkaren ondoren, hidrogenoaren hub Piriniar baten eraketa gorpuzen joan da azken hilabeteetan erakusten du, alde batetik PLE-ko kidek erakutsi duten interes maila handia. 40. edizio honi amaiera emango digun osoko kontseiluaren adierazpenean jasotzen baita. Eta bestetik, proiektuan zuzenean inplikatuta dauden eragile publiko eta pribatuen parte hartze handiak 3 azpitaldeen bidez urrenez urren gaitasunen mapaketan lankidetza proiektuak egitean eta lankidetzaren baldintzak ezartzen dituen lankidetza protokoloan. Abiaden transizio ekologikoa planteatutako erronkei erantzun nahi die bestalde batetik eta aldi berean aukera baliatu nahi du sinergiak ustiatuz hidrogenoaren ekosistema bat argitu alizateko. Pirineoak Europan karbono gabetutako ekonomia baten erreferentzia izan daitezen. Aldi berean klimaldaketa, iraunkortasuna, enplegua eta despopulazioa bezalako erronkei erantzuteko bokazioa izango luke. Amaitu baino lehen eskarrak eman nahi dizkiet batzorde betearazleko kidei eta gainerako kidei ere bai. Egin duten lan bikainagatik eta erakutsi duten konpromisoagatik aurten
fronte asko negoziatu behar izan dugu modu kompleksuan eta POCTEFA 21-27 horrela eramateko. Gero gainera, mila esker PL-ko langile bere implikazioagatik. Oan utziko diot hitza Jose Luis Bali, PL-ko zuzendari nagusiari, Feder POCTEFA lankidetza programa hitz egin dezan, 5. edizioan eta 3. aldiz dugu aukera izendatuak izateko kudeaketa erakunde gisa. Eskerrik asko. Mesdames et messieurs, présidentes et présidents. Jaun Andreok, agintariok, presidente Jaun Andreok, ore handia dut POCTEFA programa aurkezteko. Hau da, PLek duen jarduren arteko, jarduretako bat bi hitz esango ditut, iazko programazioari buruz. Gure muga, 14 milioi biztanle ditu, gure mugaren inguruan, biztanleen 10% Europako mugaz gaindiko lurraldean. Eta esan dezakegu gurea dela garrantzitsuenetakoa. 104.000 kilometro karratu ditugu, POCTEFA programa baten barruan, finantza kontestu baten barruan, Brexitaren barruan, eta programen baja handiak arri zuena POCTEFA 2014 eta 2020 bitartean, 128ko igoera izan du bi estatuak, eta batez ere Frantzia, 21-27 aldian ze Frantziaren finantza zuzkidura 155 handitu da. Horrek frogatzen du interes berezia dagoela Frantziaren eta Espainiaren aldetik, gure mugarekiko. Eta horregatik erantzukizuna dugu maila berean egoteko. Bilbon egindako ekitaldi batek arestian 300 lagun bildu zituen eta frogatu du gure proiektuek erantzuten ziotela behar bati, kapitalizazio behar bati, desira bati, proiektuak gauzatu alitzateko. Eta ikusiko dugu horrez eginkizun izango duen 21-27 programazioan, eta iruditzen zait izango dela data funtsezkoa aurreko programazioei dagokionez bira aldaketa oso bat izan da. Ze 21-27ko POCTEFA estrategikoagoa izango da, berrikuntzak sartu ditugu. Hau da, guk gara, programa bakarrenetako bat, 75-etik 10 Europa mailan, 5 helburu politikoa hautatu daudenak, 5 daude, eta 5. da espezifizitate oso partikularra. Hau da, estrategia lur mailako estrategiak sartzea lurralde bakoitzean. Hau da, hori geroxeago garatuko dugu arlo funtzionala aurkezten dugunean mendebaldekoa. Beste berritasun bada, proiektu txikiak bultzatuko ditugu, Mikel Antonek esan du. Hau da, mikroproiektuen deialdien arrakasta handia kontuan hartuz, aurreko soberankinekin horrek frogatu du benetako espektatiba bat dagoela. POCTEFA bat ireki behar da, eragile batzui, ohituta ez daudenak lankidetza praktikatzen. Gu ante kamera antzeko bat gara proiektu futura, etorkizuneko proiektuak egiteko. Hau da, aurretiko fase bat proiektu zabalago eta ambiziosoagoak egiteko finantzaketa handiagoa dutenak. Beste berritasun bat, Interreg proiektua da, eta oraingoan erabili egingo dugu oztopoak ezabatzeko eta gobernantza hobetzeko erakundeetan. Eta Mikelek esan duen bezala, eta Lehendakari jaunak esan duen bezala, berriki programa hau onartzeak duela astebete, hain zuzen eren, onarpen honek daramagu gure partenariatu guztiarik lan egitea, eta eskarrak ematen dizkizuet hemendik ze programa hau gure egiteak izan da 24 lantaldeen ondorioa. Eta OPE 5 hori 5. helburuara ezartzeko lan handia eskatu du horrek eta iraunkortasun handia, eta horregatik eskerrak ematen diet lan talde guztiei. Nik uste dut
PLek zer egin handia izango duela hor espediente bat egiteko adibidez osasunean eta oztopoek ezabatzean ambulatziak pasa daitezen mugatik batetik bestera. Eta PLek funtsezko lan bat eginkizun bat izango du oztopo horiek guztiak ezabatzeko. Lehen aipatu dut kapitalizazioa eta gure gaikako komunitateak proiektuak elkarrekin lan egin dezaten epe luzerako ekimen bat da. Hau da, 2010ean gai izan bagara Pirineoetako aldaketa klimatikoaren behatokia sortzeko eta 12 urte geroago estrategia Pirineoiko bat bultzatzeko aldaketa klimatikoan gai izango gara epela ertainean eta luzean begiratzeko beste ekimen federatzaileak egiteko eta banatzaileak izango zirenak noski eta estrategia, babes zibileko estrategia bat izan dezakegu epertainean emaitza handia izango da. Beraz horregatik hitz egingo du programazio estrategikoaz konparatzen baldin badugu hau aurreko sasoietan egin dugunekin. Gai baldin bagara hori egiteko, gai izango gara gure begirada mantentzeko epe luzeagoan eta lanean jarraitzeko. Amaitzeko esango dut, 21-27 aldia izango dela mugarri handia guretzat. Proiektu egituratzaileak egin ahal izango ditugu eskerrik asko denoi zuen arretagatik. Orain hitz egingo nahi nuke mendebaldeko arlo funtzionalaz. Honek bizi gune bat ezartzen du lurraldeen artean ze hurbiltasun proiektu hauek, lehen horrela deitzen genuen aurreko programazioan, elkartasun proiektu hauek elkarrekin lan egingo dute gaur egun, elkarlotu egingo dira eta hori egituratu egingo du euro eskualdeak, Akitania Berriak, Nafarroak eta Euskadik eta kolaborazio hau ezarri dugu hain zuzen ere erakunde mugaz gaindikoiekin. Beraz, programazio berri honetan, berrikuntza asko ditugu, gauza berri ugari eta erronka handia da gu guztiontzak eta badakit PLE gai izango dela hori asumitzeko. Jean-Louis, pour tes paroles, ta présentation. Eskerrik asko zure aurkezpenagatik. Eta ditugun azken 10 minutuak ordutegia betetzeko, 11etarako eta hurrengo zatira pasatzeko. Orain hemen izango ditugu gazteak. Eta hainbat alditan errepikatu denez hitz egin duten agintarien ahotik, hau izan da gazteriaren urtea 2022 eta hainbat ekitaldi egin dira. Bat hain zuzen ere Euskal Herrian egin zen. Eta horregatik, beraiek izan daitezela lekukoak, bileran egon ziren lekukoak, beraiek hitz egin dezatela egin dutenaz elkartze horretan. Pirineoz gaindiko bigarren foroa Euskadin bildu delako, deitu nahi ditugu eszenatokira, bertan egondako bigazte, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko Julen Sasiain eta Xabier Santiago. Aurtengo bileraren hausnarketak zuekin partekatu ditzaten. Gazteak igo. Bueno, egunon, lehendakari jauna, mila esker ona etortxagatik, sailburu, ministro, mila esker danori. Lehenik eta behin, nire izena Xabi Santiago da, Zaiatik nator, eta foroan parte hartu nuen. Bueno, nire bai, egunon guztioi, herritarren ordezkari zareten enean, eta bertako ordezkari guztiei egunon, bonjour, buenos días, bon dia. Nire partetik, ni Julen naiz, Ibonek orain esan duen bezala, eta Amurriotik nator, eta Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko parte naiz, bebai bertan teknikaria naiz, eta nola ez, Gazteriaren Foro Transpire nahikoan parte hartu nuen, Xabirekin batera, eta 60 gazte gehiagorekin batera, orain Xabi pizkat azalduko dugu. Bai, eskertuko nahi nioke Pirineoetako lan elkarteko lehendakaritzari gonbidapen honegatik. Gure lana aurkezteko oso aukera ona delako. Zorionak Pirineoetako lan elkarteari 40 urte ospatzeko moduko zifra bai da. Como decía ahora en euskera, muchas gracias a la comunidad de trabajo.
Eskerrik asko Pirinotako Lan Elkarteko lehendakaritzari, PLN 40. osoko bilkuran parte hartzera gonbidatzeagatik guretzat ohore handia da eta aukera ezinbestekoa da Hondarribian egin genuen lana adierazteko zuen aurrean. Pirineoetako elkarterekin batera, martxan jarritako foro transpirenaikoaren inguruan hitz egiteko aukera izango dugu. Bai, bueno, Xabik esan bezala, Onjarbin egon ginen, Hondarribian egon ginen, Euskara Batua bai sartuko dugu hemen. Hondarribian egon ginen, 60 gazte baino gehiago, eta, bueno, egia esan oso topaketa berazgarra izan zen, zeatik, lurralde askotariko jendea geudelako, lurralde askotariko gazteok bertan egon ginelako. Euskadi, Nafarroa, Aragoi, Katalunia, Oksitani, Nubelakiten, Andorra, bertan egon ginen, eta lurralde guztien 60 gazte baino gehiago egon ginen, Mikel Antonek lehen esan duen bezala, eta bertan partaidetzan oinarritutako topaketa izan zen. Bertan elkar ezagutu ginen, partaidetzan oinarrituta esan dudan bezala, eta horretaz gain, Agenda 2030, klima aldaketa klimatikoaren inguruan, eta abarren inguruan hitz egiteko aukera izan genuen, bebai, gazteon problematiken inguruan, bebai, hitz egiteko, hausnartzeko, eta soluzioak proposatzeko. Aprobetxatu genuen bebai, 2022 dela, Europako gazteriaren urtea, beraz, oso elkarretaratze importantea guretzat, eta esan duen bezala aberazgarria. Bertan, 2021 batean, martxan jarritako gazteriaren manifestua, manifestuaren luzapena egin genuen, bertan komisio asko egon ziren, eta aurtengo foroan ja lan konkretua egin genuen. Lan konkretuki, lan konkretua ja proiektu zehatzak proposatzen. Orduan oso garrantzitsua izan da guretzat, eta, bueno, Xabi bai, zerbait esango dugu. Bai, Hondarribin, foroan zehar proposatu genituen proiektuen artean, biodibertsitatea babesten zutenak, arteen eta komunikabideen bidezko sentsibilizazioa bultzatzen zituztenak, edota tokiko elikagaien ekoizpena eta kontsumoa sustatzen zutenak, edota belaunaldien arteko bidezidorren zaintza bultzatzen zituzten proiektuak aurkitu alditugu. Azken finean, Julenek esan duen moduan, 2021 batean gazten artean idatzitako Pirineoetako gazteriaren manifestuaren lekukoari heltzea zen gure asmoa. Manifestu horrek zituzten proposamenak proiektu bilakatuz. Manifestu horrek, beste askoren artean, klima aldaketak Pirineoetako gazteentzat duen garrantzia azpimarratu nahi zuen. Guretzat, gai horien inguruko topaketa hau, aukera paregabea izan zen, Pirineoetako eskualdeetan gazteek dituzten arazo komunak, arazo eta kezka komunak, ezagutzeko eta hausnartzeko. Gai batzuek ikuspuntu berriak behar dituzte. Esate baterako gure ikuspuntuak, gazte ikuspuntuak. Etorkizunari begira, proiektuak bezalako irtenbide batzuk ematen saiatuz. Eta proiektu hauek, Julen, errealitate bihurtzeko, erakundeen partaidetza eta elkarlana guztiz beharrezkoa da, ezta? Bai, lehen komentatu oraintxe bertan Xabik esan duen bezala, gazte ikuspuntua guztiz beharrezkoa. Eta horrexegatik, administrazio guztietan bebai, gure aldarrikapena izan da bebai, gazte ikuspuntu hori azpimarratzea eta sakontzea horretan. Gaur eguna eta etorkizuna garelako. Como decía Xabi, al final... Xabik esan duen bezala, garrantzitsua da ikuspegi hauek indartzea. Guk eraikitzen dugu proiektu desberdinekin, gatozen, lekuetatik gatozela. Horregatik da inaberatsa mugaz gaindiko eremu hau.
azken batean partaidetza ere sustatu dugu batez ere. Ostegun batean bildu ginen Hondarribian igandera arte, ostegunean iritsi ginen pixka bat, zai bezala orduri pixka bat jakiteko zer egin behar genuen, baina partaidetzarekin eta dinamizazioare esker oso erreza izan zen foro hau aurrera ateratzea eta dinamika hau ondo ateratzea. Eta azkenean oinarri komun batean lan egin genuen eta komunikazio bat egin genuen hautesleekin batera eta administrazioekin batera lurralde osoan. Beraz oso garrantzitsua da lotura hau eukitzea administrazioaren artean eta gazteriaren artean, ze gu gara oraina, baina baita ere etorkizuna. Bueno, guratzetik norbait etorriko da, noski hori ere horrela da, baina komunikazio hori gauzatzea oso aberasgarria izan zen guretzat. Eta gainera egia esan balio izan zigun elkar ezagutzeko. Bestela nola ezagutu nezakenik Aragoiko norbait edo Kataluniako norbait, ze urruti gelditzen zaigu Euskaditik. Beraz oso garrantzitsua da lanean jarraitzea foro mota honetan eta egindako lanari segida bat ematea, hori da lehen esan duguna. 2021 garren urtea manifesto bat egin genuen Gazteria Pirineikoarena hainbat arlotan eta gaur egun kontartu genituen gazteentzako garrantzitsua diren gaiak, emantzipazioa, LGTBI eskubide berdintasuna, antiarrazakeria, kultura, hizkuntza, identitatea, garapena, jasangarria eta natura ere, klima hain garrantzitsua den une honetan, eta beraz oinarrizkoa izan da ekitaldi honentzat eta topakgune honentzat guztiz funtsezkoa izan da. Topaketan, esaten dudan bezala, desberdinen artean eta proposamenak egintea, modu parte hartzailean, behar bada inolako loturarik ez duten pertsonen artean, baina bai badutenak eskualde berea partekatzeko eta arazo berberak dituztenak, eta azken batean garrantzitsua da indartzea olako topaketak. Azken batean, dinamika partartzaileak dena dira guretzat, eta ekitaldi askotan, eraskotako ekitaldietan oso garrantzitsua da horrelako dinamizazioak egitea, eta azpimarratzea esan berri dudan hori. Egia esan, guretzat oso aberasgarria izan zen, bai, egia esan, esperientzia guztiz positiboa izan zen. Eta betere eskertu nahi genioke Pirinotako Lan Elkarteari foro hau eskaini digulako gazteoi eta erakundeeko ordezkariak ere ezagutzeko. Larrialdi klimatiko batean gaude, eta uste dugu gazteen ikuspegia funtsezkoa dela aurrera ateratzeko. Azken batean gu biziko baikara gero planetan, eta gure esku baitago neurri batzuk proposatzea konpondu ahal izateko egoera hau, gaur egun gauden egoera hau. Beraz, guri gustatuko litzaiguke erakunde guztietatik sustatzea mota honetako ekimenak. Ze interkonexio lotura gune funtsezko bada, gazteek behar dutena gure ahotsa entzuna izan dadin, eta pertenentzia sentimendu bat bultzatzeko gure Pirineotako lurraldearekin, eta bereziki hemen Euskadin, baita ere julen hizkuntzak bultzatzeko batez ere hemen euskara, gure hizkuntza, niri izugarri gustatu zitzaidan. Ia, txaskarrio gisa esango dut, baina nik, asko gustatzen zain nire hizkuntza euskara bultzatzea, eta galdetzen didatenean, zer esan nahi du hitz hau euskerak, zer esan nahi du besteak, gustatzen zaita saltzea. Ze azken batean, ari gara komunikatzen, eta ari gara beste kultura batzuk eta hizkuntza batzuk elkarlotzen direnean, sinergia berriak sor daitezke gazteriaren artean, eta beraz oso garrantzitsua da. Lo que sí pudimos ver... Eta lau egun horietan, forak irauntzen lau egun horietan ikusi genuen guk genezkan arazoak, gazteon arazoak komunak direla, aldaketa klimatiko hitz egin genuen, baina etxe bizitza hor dago, hezkuntza, eta oso interesgarria izan zen gure ezin egon horiek partekatu eta haiei aurre ingo zieten proiektuak lantzea, proiektu konkretuak gainera. Eta, egoera ezberdineko artean izketan, eta parte hartzailea izan den foro batean, eta batek behar da esango zuten, oso ideia ona, nola egin dezakegu, ze proposamen egin? Implementazioa oso garrantzitsua da, eta implikazioa eta proiektuen implementazioa, beraz, orain ekitaldi honetan gaudela bebai, finantzazioa eta
eta implementazioa eta politika publikoen implementazioa bebai aipatzea uste dut garrantzitsua dela. Eta ez dakit, gehiagorik aipatu nahi duzun, Xabi? Eskertzea zuen asistentzia, benetan, lehendakari jauna, mila esker. Eta... Bai, nire partetik mila esker guztioi, eta, bueno, ea urrengo urtean, edo urrengo baten, halako ekitaldi bat. Eta guazen gazteriarekin batera, etorkizuneko apostua baita. Mila esker. Eskerrik asko gazteak. Jose Mujikak, Uruguaiko presidenteak esaten zuen, momentua dela gaztei ere dauzkaten ambitu asko ere gehiago zabaltzea, etorkizuna zuek zaretelako. Kasu batzutan, bai, ondo, denetan ez, bestelako badinekoek ere aparte gelditzen garelako, baina orain arte onartuta. And now, ladies and gentlemen, it's a privilege. Orain bai, jaun Andreok, orea da, gaurko bigarren zatia zabaltzea. Horretarako gaur gehien landuko dugun gaira elkartuko gara, egia da, orain ezin egon, ziurgabetasun egoera bizi dugula ekonomiari dagokionez, eta bertan, jasangarriak eta orekatuak izango diren irtenbideak bilatzen ari gara guztiontzat. 11 dira, orduan gabiltza, plangintza jarraitzen ari gara, eta orain urrengo gaia zabalduko dugu beraz, hidrogeno berdea hitz egingo dugu, eta Pirinioetako hub proiektua izango dugu mintzagai. Eta bertako eragile ezberdinei entzungo diegu. Lehenik eta behin kanpoko eragileak izango ditugu, lehenik eta behin Europako batzordea izango dugu guretan, eta hemen daukagu bertako ordezkaritza. Tomsak Andrea entzuten diguzu, bai? Eskerrik asko. Alexandra Tomsak, Frank Timmermans komisariotzaren kidea da, Europako itun berdea eta ekintza klimatikoaren arduradunetako bat da, nik dakidala zuk Europako hidrogeno estrategiaz hitz egingo diguzu, Repower EU planaz eta finantzazio aukerak zeintzuk diren adieraziko diguzu Pirineoetan. Besterik gabe, zurea da hitza. Eskerrik asko, egunon, denoi. Atsegin handia da, ekitaldi honetan parte hartzean, Alexandra Tomsak dut izena, eta aipatu den moduan, Franz Timmermans gabineteko kidea naiz, lehendakari ordetza gabinetea da, eta bertan guk energia krisialdiari erantzuten saiatzen gara. Eta horren arira, kointzidentzia izango da behar bada, baina bertako bi elementuak, badakigu bi elementu hauek konektatuta daudela, jakingo duzuen moduan, estrategia bat jarri dugu orain martxan hidrogenoa oinarri duela. Eta gure legegintzaldiaren hasieran, 2020ko urtean eta orduan, proposatu genuen jada Europak ahalik eta elektrolizatzaile gehien izatea, 2030 urteari begira, eta helburu horretan 5,6 milioi tonela hidrogeno berriztagarriko helburua jarri genuen, eta oso ambiziotsua omen zen gure helburua, zaila izango omen zen helburu hori lortzea, baina gaurkoz proiektu hori gogoan dugula, iruditzen zaigu aurrerago egiteko aukera izango dugula eta ambizio handiagoz gainera. Baina proiektuak izan behar ditugu horretarako, izan ere inbertsioak egiteko erabakiak oraingoz ez dira behin betikoak, eta hori kontuan izanek prozesua aurreratu nahi dugu industriei laguntzeko eta inbertsio erabaki horiek hartzen laguntzeko. Estrategia horrekin 2020an hasi ginen, baina hidrogenoaren garrantzia asko handitu da azken hilabete hauetan. Batez ere energia krisiak bultzata. Krisialdia urrian hasi zen, iazko urrian, baina asko areagotu da Rusiak Ukrainian egindako inbasio horri esker, edo horren arira. Eta egia da, hidrogenoa bihurtu dela ezinbesteko den osagaietako bat Europa bertako erregai fosiletatik independente izateko. Estrategia bat ezarri dugu, independentzia hori mantendu ahal izateko
Martxoan abiarazi genuen Repower EU du izena gure estrategiak. Eta bertako ekintza oinarrizkoak martxan jarri nahi ditugu Errusiarekiko independentzia hori lortzeko. Ekintzen artean, lehenik eta behin, ekintza konkretuak egin behar ditugu eta horri begira eragina murritu behar dugu, baita bertako kontsumitzailei dagokionez. Horretarako aurrezkia da ezinbestekoa. Aurrezkia gasean, esate baterako. 1,5ko murrizketa edo aurrezkia eskatu dugu Europar Batasunean. 60 milioi metro kubiko dira horiek, eta horiek ezingo ditugu kontsumitu, aurtengo jardunaldian, ekitaldi honetan, baina gehiago egin behar dugu Errusiako gasari erantzun eta independentzia hori lortu ahal izateko guk importatu egin dugu Errusiatik gas hori urteetan, orain gutxiago importatzen da, bai, baina hala eta guztiz ere badakigu behar izan handia dugula. Gas eskaera murriztu egin behar dugu eta beraz, bero pompa horiek handitzen ari gara, energia berriztagarrietan inbertitzen ari gara, eta dibertsifikatu egin beharko dugu gaza, hau da beste iturri batzuetatik datozen gazak ekarriko ditugu Norvegiako gure lankidei jarraiki, Estatu Batuetatik egingo dugu importazio hau, Estatu Batuek esportazio handiak egin dituzte, energiari dagokionez Europara, baina azken urte hauetan, datozen urteetan ere hautatu egin beharko dugu industria horiek, gure industriak nun egingo ditu inbertsioak, gaza oinarri duen industria horietan, edo beste teknologia batzuk hartuko ditu kontuan. Esaterako hidrogeno berriztagarria. Gure ikuspuntutik, eta dauzkagun neutraltasun konpromisoa kontuan hartuta, ahalik eta ekologikoenak diren erabakiak hartzen saiatzen gara. Hidrogenoa gure inbertsio erabaki horietan ere zertzeko, eta hau nola eraman aurrera Europar Batasunaren mailan badakigu helburu zehatzak behar ditugula hidrogeno berriztagarrirako. Eta industriak erabiltzen duen hidrogenoaren 40% berriztagarria izan beharko luke 2030era begira. Europar Legebiltzarrak eta Kontseilua orain negoziaketak egiten ari dira, helburu horiek lortzeko, baina batzordeak berak 40% zehaztu du, eta Repower EU estrategiari esker 75era igaro ahal izan gara. Oso anbiziotsua beraz, horrek esan nahi du hidrogeno kontsumoaren 3/4 berriztagarri izan beharko dela. Horrez gain, beste helburu batzuk ere ezarri ditugu gure garraio bideetan hidrogenoa erabiltzeko. Izan ere, ibilgailu elektrikoen garapena babestu nahi dugu, eta horrez gain izango dira beste garraio aplikazio batzuk ere, eta hidrogenoa erabili beharko dute erregai gisa. Esate baterako, zamako garraioa, kamioiak eta itsas garraioa datozkit gogora. Esparru hauek, eremu hauek, onura hori, hidrogenoaren onura jasoko dute. Eta beraz, garraio bideak ere kontuan hartuta, bertako estatu kiden, Europako estatuen eta kontseiluen erabakien zain gaude, Europar mailan hartutako erabakien zain. Zein da asmoa? Industriari lasaitasun hori ematea. Eta bertako eskariak asebete ahal izatea. Beraz, hidrogenoaren produkzioa handitu egin beharko dugu. Hidrogenoaren produkzioa kontuan hartzen dugunean, badakigu ekintza ezberdinak jarri beharko ditugula martxan. Lehenik eta behin badakigu guk Europan badugula botila lepo hori. Eta hor guk elektrolizatzaile gehiago behar ditugu. Bestela ez dugulako lortuko gure helburu horiek lortzea. Ezinbestekoa izango da gure fabrikazio gaitasuna edatzea. Elektrolizatzaile gehiago behar ditugu merkatuan gure inbertsoreek erabili ahal izateko eta haietatik etekinak atera ahal izateko. Beraz, berrikuntza funtsen bidez saiatzen ari gara ekimen horiek sustatzen eta elektrolizatzaileen fabrikazioa handiagotzen. Horretarako deialdi ezberdinak jarri ditugu martxan. Hidrogeno bankuan ere lanean ari gara datorren urtean, 2023ko
hiruhilekoan pilotaje bat egingo dugu, gure hidrogeno bankuaren pilotajea egingo dugu, eta helburua kontratu ezberdinak izatea izango da bertako ekoizle ezberdinetzat. Hau da, hidrogeno berriztagarria ekoiztu nahi duten horientzat. Horrela, ekoizpen kostuak hobetu eta hidrogeno berriztagarria erabili ahal izateko. Era berean, erabilera beraen, hidrogeno berdaren erabilera sendotu egin behar dugu eta berrikuntza funts honi esker proiektuak babesten ari gara. Eta altzairugintza industria ere babesten ari gara azken urteotan eta karbonoan oinarrituriko teknologiak erabiltzetik teknologia berde edota jasangarriagoetarako jauzea hemen beharko dugu. Horretarako 3.000 milioi euroko diru laguntza izango dugu, horiek guztion eskuragarri jarriko ditugu funtsen bidez. Baina hau guztia ez da nahikoa. Gehiago egin behar dugu eta babestu egin beharko dugu hidrogeno azpiegitura horien garapena. Hidrogeno hori garraiatu egin beharko delako, ekoizten den lekutik, kontsumitzen den lekura. Horretarako Connecting Europe daukagu. Hor badaukagu diseinatutako funts bat azpiegitura horiek, mugazgaindiko azpiegitura horiek garatzeko duela 2 urte, araudia aztertu genuen, araudi horrek ezartzen ditu, zeintzuk izango diren azpiegitura horien erabilerak, eta hor proposatu genuen, hidrogeno azpiegitura horiek hainbat funtsetarako aitagarri izango liratekeen gai gisa hartzeko, eta orain Europako estatuekin lanean ari gara, eta industriarekin lanean ari gara, gure azpiegituran, hidrogeno azpiegituran lehen mapa hori sortu ahal izateko, bere itxura zen izango den ikusi, eta azpiegitura horiek sortzeko puntu egokienak zein diren identifikatu ahal izateko, baina guztia ez da nahikoa, horretarako laugarren elementu bat ere behar dugu, hau ez da finantzazioarekin loturikoa, baizik eta araudi esparrua da. Eta hemen elementu ezberdinak hartu behar genituzke kontuan. Lehenik proposamen bat egin dugu gure arauak biometanoaren errealitate berrira egokitzeko eta hidrogenoaren errealitate berrira egokitzeko. Haiek gero eta zeregin nabarmenago izan dezaten. Hidrogenoaren merkatua goraldian dago, indartzen ari da, eta horretarako estatukidei eta Europako Parlamentuari proposatu egin diegun nola antolatu merkatuaren goraldi edo hazkunde hori, trantsizio garai bat izango dugu, hasiera batean, baina 2030etik aurrera beste fase batean egongo gara, non, espero dugun, merkatu hau helduago egongo dela. Eta horretarako, 3. sarbidea, bermatu behar dugu, tasak zeintzuk diren, mugazergak ere ezarri beharko ditugu, beharrezkoak izango direnak, eta horiek argitu egin beharko ditugu, inbertsoreek gaitasuna izan dezaten, segmentu horretan, eta esparru horretan ahalik eta azkarren ekiteko. Beste, eremu batean ere lanean ari gara, araudi markoari dagokionez, eta lege bat atera nahi dugu hidrogeno berriztagarria zer den zehazteko. Argi izan behar baitugu Europako kide guztiok zer den hidrogeno hori. Definizio bakarra behar dugu eta definizio egitea erraza da, horretarako elektrolizadoren plan bat baldin badugu eta hau berriztagarriak administrazioetan lotzen denean. Baina sare orokorrera, sare nagusira txertatzen dugunean hidrogeno hori hautatu egin behar da. Erabaki egin behar da nola ebaluatu elektrizitatean karbonoak duen intentsitate maila hori. Hori guztia kontuan izanik, eta aipatu ditugun elementuak kontuan izanik, aipatu ditut zertan lanean ari garen, eta horiekin, datorren urtera begiran, berriro ere, hidrogeno bankuaren proposamena izango dugula, aipatu nahi zuet izan ere, egongo dugu hidrogeno berriztagarria nola sustatu jakiteko gure bat. Eta gure komisariotzaren, gure batzordearen agintaldia amaitu aurretik kontratu berriak ere atera nahi ditugu hidrogenoaren erabilera sustatzeko. Eta hor, badakigu hidrogenoari loturiko hainbat ekitaldi izango ditugula datorren urtean. Berrikuntza ugari espero ditugu izan ere, gure nahia, gure helburua inbertsioak babestea da.
inbertsio ezberdinak babestu nahi ditugu, eta inbertsio hauek Pirineoetako eremuare kontuan hartu beharko dute ahalik eta azkarren hazi, eta gure Europako ekonomia ahalik eta azkarren deskarbonizatzeko. Bertako industria deskarbonizatu nahi dugu lehiakorra izaten jarraitzeko Europan. Europa erresilienteagoa izan dadin eta menpekotasun gutxiago izan dezan beste kanpoko importazioetetik eta batez ere menpekotasuna gutxitu dezagun Errusiatik importatzen ditugun erregai eta gasekiko. Hoiek nire mezu nagusiak, eskerrik asko berriro ere konferentzia honetan, lanaldi honetan parte hartzera gonbidatzagatik. Eta gure proiektuen berri ematen jarraituko dugu aurrerantzean ere. Eskerrik asko. You, Mrs. Tomczak, I don't know whether you are still connected or not. Eskerrik asko, Tomczak Andrea, ez dakit gurekin konektatuta jarraituko duzun ala ez, baina gurekin partekatu duzun informazio hori oso interesgarria izan da. Eta orain, bertako eskualde ezberdinetako arduradunak dauzkagu, ordezkaritza daukagu, Pirineoetako bi aldeetako ordezkaritza dugu, eta eskaini diguzun bi aldeetako informazio hori oso importantea da guretzat, mila esker beraz berriro. Eta orain, hurrengo hizlariari egingo diogu bide, bere ere Pirineoetatik, Pirineen Aranditik etortzen da, Stephen Jackson izango dugu gurekin. Bera Hydrogen Europeko arduraduna da. Hydrogen Euro, Europako elkarte bat da, eta hidrogenoaren industria eta bertako interesak adierazten ditu. Hidrogenoa zero emisioko leku izan dadin, eta zero emisioak erraztu ditzan hidrogenoak berako. Ongi etorri, Jackson jauna, bai, egunon, ongi entzuten didazuen, eskerrik asko, egunon denoi, atsegin handia da benetan, zuekin egotea, mila esker, gonbidapenagatik, egia da, azken aldian, sarritan joan ezela Pirineoetara, oporretan, eta, bai, barkatu, volumen egotzeko aukerarik bazen eskertuko genuk, ez, badirudi ez dela zure arazoa, hemendik konpontuko dugu arazoa, eskerrik asko. Aurrera, bai. Eskerrik asko, berriro, gonbidapenagatik, atsegin handia da, gaur zuekin egotea. Egia da, dien moduan, azken aldian, sarritan joan naiz, Pirineoetara, oporretan, eta bueno, honek aukera eman dit hidrogenoari buruz hitz egiteko, gainera gustuko dudan leku batean. Hidrogenoa politiken ikuspegitik landuko dut, eta kontuan izan behar dugu, hidrogenoa ezinbesteko dela gure ekonomiak 2030 baino lehen deskarbonizatzeko. Eta aldaketak izan dira, izan ere, gaur egun hidrogenoa gakoa izango den irtenbidetzat hartzen da energia segurtasunerako. Bai, Europar barruan eta baita bertara etortzen diren importazioa kontuan hartzen baditugu ere. Hainbat aplikazio daude hidrogenoari loturikoak gure ekonomia deskarbonizatu nahi dutenak izan daiteke mugikortasunaren arloan, garraio arloan, sistemen konektibitate moduan, eta baita eraikuntza arloan ere. Eta baita industrian bertan. Iruditzen zait hidrogenoak hemen ezinbesteko zeregina izan dezakeela. Eta baita, eta batez ere, topografia menditsua duten eskualdeetan, bertako klima kontuan hartzen badugu. Hidrogen Europentzat gure eskualdeak ezinbestekoak dira. Eta hidrogenoaren edapena aipatzen dugunean, batez ere, eskualdetan zentratu gara. Horregatik, hasiera-hasieratik txertatu ditugu eskualde hauek gure elkarte barruan. Gure elkartean beraz, eskualdeak kide dira, bertako kide dira, eta zuetako asko ere hor ikusi zaituzte, eta Akitania Berria, Occitania, Aragoi, Katalunia, Nafarroa, Euskadi ere, gure elkarteko kide dira dagoeneko, 30 kidek osatzen dugu, eskualde ezberdinetatik datozenak, eta handitzen hasiz joan nahi dugu gure sektorea edatu ahala. Horretarako,
erabiltzen dugun tresna nagusietako bat, gakoa den tresnetako bat, bertako bailarak dira. Ekosistema txikiak daude bertan, mini ekosistemek, eta hauek ahalbidetzen diguten bertako baliokate txiki hori zein den. Hidrogenoaren baliokatea, hemen ekoizpena, banaketa, azken erabiltzaileak hartu behar dira kontuan, izan bai industria arloan, edota mugikortasun arloan, edota azken erabiltzaileak izan dezaketen arlo ezberdinetan. Garrantzitsua da beraz, bere erabiltzea industria eta administrazio publikoak batzeko eta baita finantza erakundeekin elkarlanean jarduteko eta denon artean gure ekosistemak tokiko mailara eramateko. Horrez gain, garrantzitsua da, azpimarragarria da, alderdi ezberdinen arteko harreman hori ezinbestekoa dela gure proiektuak garatzeko. Eta horrez gain, aukera eskaintzen digu gure gaitasun horiek garatzeko. Ekosistema ezberdinetan behar ditugun gaitasunak identifikatu eta garatzeko. Hydrogen Europerekin eskualdeen zeregina garatzen dugu hidrogenoaren arloan, gure bailara ezberdinetan. Eta horrez gain, finantziazioarekin ere lan egiten dugu, eta finantziazioa bilatzen saiatzen gara, gure sarea edatzen joateko, eta horrela, bailara ezberdinak konektatuko dituen sare bat lortzeko. Eta hemen, garrantzitsuena ez da bakarrik ekosistema horiek edatzean, baizik eta elkar konektatu ere egin nahi ditugun bailara horiek, eta horrela, sare oso bat eratu. Sare hidrogenoaren sarea izango dena eta bere erabileren sarea izango dena. Horrez gain, guk industriarekin ere lan egiten dugu eta bertan praktika onak partekatzen ditugu. Horrela, kapital pribatua ere erakartzeko. Kapital pribatu hori eskualde ezberdinetara erakartzeko. Eta guk dauzkagun inbertsioen maila handia da. Sektorea garatzeko behar dugun inbertsioak handiak dira hori dela eta Europar Batasunaren laguntza eta babesa behar ditugu eta baita bertako estatu eta gobernu ezberdinen eta eskualdeen babesa ere. Baina horrez gain, kapital pribatua ere erakarri beharrean gaude, gero eta gehiago gure proiektuak garatzeko. Proiektu hauek guztiak eskualdeetan ezartzen ditugu eta hori garrantzitsua da. Izan ere, hau loturik dago Repower EU ekimenarekin izan ere, guk bertako hidrogenoa Europa barruan sortzeaz gain, badakigu 10 milioi tona sortu behar ditugula hidrogenoan, baina badago hemen beste elementu garrantzitsu bat ere bertako importazioekin loturikoa, hidrogenoaren importazioekin loturikoa, eta zentzu honetan sinesmen osoa dugu eskualdeek zeregin handia izango dutela. Noski, portu horietarako irisgarritasuna duten eskualdeentzat eta badakigu haien zeregina, aipatu moduan garrantzitsuago izango dela, gero eta garrantzitsuagoa hidrogenoaren importazioetan. Amaitzeko, bailera hauek duten garrantzia azpimarratu nahi nuke, eta baita Europar Batasunetik jasotzen dugun laguntza ere 200 milioi gehigarri ditugu gure bailera horiek finantzatu ahal izateko. Eta horrek esan nahi du 2022 eta urrengo urte amaiera bitarte horretan 10 bailara jarri nahi ditugula martxan edo abiarazi nahi ditugula hori guztian hidrogeno garbiaren partzuergo barruan. Daude, bailara ezberdinak, batzuk handiagoak dira, beste batzuk txikiagoak dira, beste batzuetan 8 milioitik 28 milioirainokoak dira kopuruak, eta hemen, gomendatu nahi zuke, zuetako askok ere parte hartzen duzu, ekimen honetan. Eta saiatzen ari gara, ekosistema hau guztia dagoeneko abiarazten. Eta horretarako, gure bailara guztiak jarri berritugu martxan eta beren finantzazioa. Amaitzeko esan, gaur egun garrantzitsua dela inoiz baino gehiago, sektore publikoa eta pribatua elkarrekin lanean jartzea, gure ekonomiak 2030erako deskarbonizatu nahi baldin baditugu, eta era berean, gure herritar guztientzako segurtasun energetikoa bermatu ahal izateko, eta hori egin daiteke, hori hidrogenoarekin egin daiteke baldin eta denak elkarlanean badiar dugu. Eskerrik asko. Thank you.
ya se nos fue el señor. Eskerrik asko, Jackson jauna joan egintza egu, ez dugu eskerrak emateko aukerarik utzi, bere ezagutza gurekin partekatzeagatik, gainera ezagutza horiek oso ezinbesteko izango zaizkigu, urrengo zatirako, mai inguruaren urrengo zatirako, eta bigarra zati izateak ez duzen nahi, garratzi gutxiagokoa denik. Moderatzaile izango dugu bertan Iñigo Ansola, Euskal Energia Erakundearen zuzendari nagusi dugu Iñigo Ansola, eta baita hidrogenoaren Euskal Korridorearen presidente ordea ere. Eta horrekin batera eskatuko dizuet ona etortzeko eta hemen esertzeko Demangela Andrea, Meritxell Kuyas Andrea mesedez, eta Ansolak berak egingo dizkigu bertako aurkezpenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ibon. Egun ondan hori, lehendakari, agintariok, ZTP-ko kide guztiok, eskerrik asko gaur aukera motegarren eta egun ondan hori. Behin Tomsak Anderea eta Jackson jauna entzun eta gero argi dagoana da Europa mailan hidrogeno berdearen aldeko politika eta estrategia sendo bat dagoala. Aldaketa klimatikoari aurre eginaz, deskarbonizazioaren bidean, hidrogenoak zer esan handia eukiko dauala uste dalako. Horregatik proiektuak burutzen joan beharra daukagu, esanetatik ekintzetara, eta hauekin batera esandan lez ekosistemak sortzera. Horretaz hitz egiteko mai inguru hau ZTP barruan, ZTP-aren barruan, hidrogenoaren merkatu bat sortzeko zer egin geinkean aztertu eta eztabaidatzeko. Eta horretarako mai inguru berezi eta garrantzitsu bat daukeu gaur hemen. Nire albuen Valeri Demangel, berau Europa eta nazioarteko zuzendaria, Po Bearn Pirene hirigune elkargotik, Baitxebe Enar Rabadan Xinetik, kasu honetan Ebroko hidrogeno korridori ordezkatzen, eta azkenik, baina ez garrantzi gitxi eukin, Meritxell Kuyas, berau Andorrako gobernutik dator, ingurumen departamentutik. Enar Rabadan de Xine, en representación del corredor de hidrogeno. Enar Rabadan da gure hidrogenoaren eta Repsolen garapeneko kide, eta bera, 2000 eta merkatuaren adimen arloan aditua da, berak 4 urtez lan egin du, bertako konpainia bertan, analista lanaetan ihardu, net zero estrategia horretan, eta Madrilgo Unibertsitatean eta bertako Texasen Austinen bertan beka bat izan du, Fulbright beka bat, bere arloa garatu izateko, eta lehenik zuri egingo dizut galdera, Enar, Ebroko hidrogeno korridoreak ekintza sustatzeko asmoa du hidrogeno berriztagarriaren baliokate osoan. 2030ean hidrogeno berriztagarriako izteko 1,5 gigabateko instalazioa jarri du helburu gisa. Eta lankidetza protokolo hori dagoeneko sinatuta dago, ZTP-ko kide diren Euskadi, Nafarroa, Aragoi eta Kataluniako 4 autonomia erkidegoetan jarduteko eta iruditzen zaigu ekimen inspiratzailea dela. Zein neurritan eskalatu liteke akordio baliokide dantzeko bat Pirineos gaindiko eremu honetan, batzen gaituen eremu honetan. Bai, kaixo, egunon, ondo entzuten da, ezta? Ni Ruada naiz, eskerrik asko gonbidapenagatik, hemen parte hartzeko gonbidapenagatik, eta lehen da bizi, pauso batekin nahi dut atzera ulertzeko, aurkeztu naute Shine gisa, gero Ebroko korridoraren ordezkari gisa aurkeztu naute, baina Repsolen lan egiten dute, eta uste dut garrantzitsua dela ulertzea zergatik den horrela. Repsol
da Shainen sustatzaileen nagusietako bat, hidrogenoaren sare Espainiarra, eta agrupazio bada, enpresa elkargune bada, baina gainera partaidetza publiko-pribatu batean oinarritzen da. Eta esan dudan bezala, enpresekin, baina baita ere elkarteekin, ikerketa zentroekin ere bai. Eta gainera parte hartzaileetako bat da Ebroren korridorean, hidrogeno korridorean, eta gainerako eskualdeekin batera lehen komentatu dugun bezala. Eta Ebroren korridore honen barruan, Shainen parte hartzea da parte pribatua esango genuke. Eta esan dugun bezala, hainbat helburu ditugu, oso ambiziosoak, baina oso ondo ulertzen dira, Europar Batzordetik izan ditugun parte hartzeekin, ze ambiziosoak dira Europa mailan diodan bezala, eta helburu ambizioso hauek guztiak 4,5 gigabat 2030erako, hori babestu egin behar da hidrogenerekin, hau da Ebroko hidrogenerekin osatu behar da, eta baita ere abantaila lehiakorrak ditugulako eskualde honetan, eskualde multzo honetan hain zuzen ere azken batean 4 dira. Alde batetik geografikoak, guk ditugun kokapenagatik, beste alde batetik industria mailakoa, industria gune oso garrantzitsua baita Espainian, Ebroko korridoreaz jarraitzen dut noski. Beste alde betitik maila teknologikoan, zentro teknologiko ugari daude lagun dezaketenak teknologia emergente hauen garapenean. Eta azkenean instituzionala ikusi dugun bezala, instituzio guztiak adibidez Ebroren korridorean oso involukratuak daude, baina ikusiko dugun bezala nirekideen aurkezpenekin, eta gainerako ZTPLren parte hartzaileekin oso konprometituta daude hidrogenekin, eta zutabe garrantzitsua da mota honetako ekonomiak aurrera eramateko. Beraz, nola helarazi ditzakegu helburu hauek Pirineos gaindiko korridore batea azken batean lehiakortasuna abantaila hauek partekatzen ditugu PLko eskualde guztien artean, beraz oso erreza da trasladagarria egitea kontzeptu hori, hau da helburu batzuk pentsatzea ambiziosoak direnak baita ere mugaz gaindiko korridorearentzat egoera ideala izango litzateke helburu horiek gauzatzea ere bai, baina lehen urratsa da lankidetza eta komentatu dugun bezala aurreko aurkezpenetan lanean ari gara lankidetza protokolo batean. Abia puntua izan zena Ebroren korridorearentzat eta trasladatu nahi dena mugaz gaindiko eskualde guztientzat. Nik zorionez lan egin du nire kidekin batera protokolo honen idazketan, eta esaten dudan bezala, eta Gazteliako mutilek esan duten bezala, lehen urratsa dago lankidetzan, eta elkar ulartzean. Horrek egiten baitu, azten laguntzen baitigu. Eta lanean arairi gara horretan, eta espero dugu helburu ambiziosoak izatea. Eskerrik asko. Aitzetu duten modure, Valeri de Mangel, Europa eta nazioartekotze zuzendaria, licenciada en asuntos internacionales. Nazioarteko gaietan lizentziaduna, IKADen lizentziatu zena, graduatu zena ere bai, konsultin jarduerak egin ditu Hego Amerikan, Latinoamerikan, eta 11 milioi euroko zentro, behatoki zentro bateako parte izan zen ere bai, 2019 urtetik aurrera, Beharneko nazioarteko bulegoko kide da, eta bere lehentasunen artean du ambizio politikoa eta neutraltasun klimatikoa bultzatzea 2040erako. Horrek hartzen du besteak beste eragile industrialak babestea PABE eta beren transizio energetikoa lortzeko eta deskarbonizatzeko industria ere bai. Lankidetza estua du mugaz gaindi eta gainera nazioartea bultzatzea Europa hegoaldeko hub industrialean. Valeri, gaur egun hidrogeno ekoizpena egiten da erregai fosilien bitartik hasita. Batez ere hor erregai fosiletatik eta negutegi efektuko igorpenak saihesteko zer ekar dezake Pirineotako lan elkarteak ze ekarpen egin dezake sinergia dagokienez eta baita ere CO2 atzitzeko arloan, karbono atzitzean, hidrogeno ekonomiarekin lurralde hauetan. Zein da zure iritzia? Eskerrik asko denoi.
frantsesez hitz egingo du, niretzat errazagoa baita gai honi buruz hitz egiteko. Eskerrik asko lehenik eta hemen gonbidapenagatik eta aukera mandia zutelako ekosistema, hidrogeno ekosistemaren artikulazioa hitz egiteko Pirinioetan zuek guztiokin batera. Eta erronkei dagokienez, hau da karbonoa atzitzea eta biltegiratzea. Zergatik hitz egin atzitzeaz eta biltegiratzeaz gaur egun? Hidrogenoaren ekonomiaren perspektiban kokatzen bagara eta kontatu berri digutena hausnartzen badugu, Europako adiskide kontatu digutena badakigu hau errealitate bat dela biharko edo etzirako, eta bitartean badago transizio fase bat. Eta Pirinioetako bi aldeetan, PLE osoan, PLE lurralde osoan, Euskadi, Aragoi, Katalunia ere bai, eta Bearnen ere bai, Komanxe, Pirinioetako bi aldeetan industrian dago, ez dut enplegu kopuru zehatza ezagutzen. Bearnen 20.000 industria postu ditugu. Eta industria horiek igorpen handiak dituzte, badibidez zementu gileak, birfindegiak, eta industria mota hauek, dakizuen bezala, saiatu behar dugu ez deslokalizatzen, deslokalizazioa saiestu behar da, ez bagara beren prozesua deskarbonizatzeko gai, erabat, orduan Afrika hegoaldera edo Asiara deslokalizatuko dira edo estatu batuetara, beraz guretzat erronka handia da transizio fase honi eustea. Eta gainera nahi dugu subiranuak izan industria arloan, burujabeak eta oso garrantzitsua da gure presidentearentzat. Gure eskualdean asko borrokatu da industria irmo mantentzeko, fuerte mantentzeko, gainera Europa mailako kezka bada, beraz horrelako testuinguru batean industria arloko enplegua gorde nahi badugu, badakigu beti karbono fatala izango dugula, ezingo dugu dena deskarbonizatu eguneko egun, beraz konponbideak bilatu behar dugu karbonoa atzitzeko eta hondakin horiek nolabait biltegiratzeko saiestezinak baitira. Bestalde, Europak aliantza bat sortu du hidrogenoarentzat, duela 2 urte egin zuen, 2023an estrategia berri bat sortuko da, oso ambizioso, oso voluntarista CO2aren inguruan. Hau da, atzitzeko, biltegiratzeko eta berrera biltzeko. Simpson kontseilariak esan zuen Oslon urriaren 26an, eta gainera esan ditu oso hitz sendoak esan ditu, oso erabakita dago eta lehentasun bat izango da Europarentzat komunikazio kanpaina itzel bat egingo da horren inguruan, eta hainbat erabaki politikak eta ekimenak jarriko dira abian industriak deskarbonizatzeko. Gurera itzuliz, gure lurraldera, PLR-en lurraldera, ambizio bateratu bat dugu, klima eta gainera gazteek oso ondo kontatu digute, eskertzen dizuet kontatu diguzuena. Baina uste dut, Pirinioetan klima beste leku batzuetan baina bizkorrago berotzen dela, edo beldur hori dugu behintzat. Gure buru jabetasun industriala mantendu behar dugu, eta horretarako hidrogenoren arloa garatu behar dugu, baina bitartean deskarbonizatu egin behar dugu gure industria. Ze transizio aldia luzea izango da. Eta arlo honetan, lankidetzan hasi gara Euskal Lurraldeekin, Aragoikin eta PLR-ekin eta begibiztan dagoenez ere Oksitaniarekin eta Nubel-Akitaniarekin, Akitania berriarekin, industria arloko buruak elkartzeko, lurraldeko arduradunak elkartzeko, gobernantza sistema berritzaile bat sortzeko, hub antzeko bat, deskarbonizazio hub bat, CSS-a. Eta badakizue lurraldean baditugula ETP hobi oso garrantzitsuak biltegiratze buru jabeak egiteko Frantzian hori da handienetako bat, eta ezin dugu pentsatu hori dena igorpen industria guztia garriatu egingo ditugula hegoaldetik iparraldeko jabetara, eta Norvegian duela gutxian egon nintzen, hor itxaron zerrenda luzea dago, eta
urrengoak biltegiratuko dutenak 2040-45 egingo dute, baina hori da iparraldea. Zer egingo dugu horretarako? Eta hori da egin behar duguna. Beraz, gobernantza horrek berritzaileak lehen mailako industria arloko buruak biltzen ditu, baita ere lurralde kolektibitateak. Duela urtebete sortu zen, pilotaje batzorde bat badu jadanik, 6 astean behin elkartzen dena, baita ere ikerketa zentroak deitzen ditu. Eta aipatu nahi ditut besteak beste, ArcelorMittal, Lafarge, Espainiakoak, Euskadikoak, ez ditut aipatuko guztiak, baina bai, aipatuko dut Repsol. Repsolekin lan egiten dugu, noski. Hidrogenoaren inguruan, Repsol duela 2 urtetik ona pabera askotan etortzen da eta lehentasuna du lurrazpiko ofiziotan edo ogibidetan, baita ere ekipamenduak eskatzen dituztenak, hor daude. Hub hau bere hautagaitza prestatzen ari da. Label antzeko baterako interes komuneko proiektu bat egiteko Europa mailan. Abendu erdialdean erabakiko da eta PLR-en eta Frantziako ministroen babesa du. Eta Hub horrek azpiegiturak eskatu ahal izango ditu, igorpenak biltegiratze lekuetara eramateko. Helburua da 2028an injektatzen hastea. Hub bat potentzia betean izateko 2030an eta horrek gure eskualdea erakargarriagoa izango du. Beste industria buru batzuk erakarri egingo ditu bere instalazioak neutrak izango baitira. Gainera, zehaztu nahi dut, hemendik aurrera, fabriketako igorpenak ezingo dira berrerabili. Hau da, atzitu egin beharko dira eta hori da Europako legeria berria. Baina gure perimetroaren barruan, gure lurraldearen barruan, paperaren industria asko ditugu, kartoiaren ingurukoak ere bai, Akitania berrian ere bai, eta Hub CO2 biogenikoa ekarri ahal izango dute, eta gure lurraldean ekoizpen instalazioak aurkituko dituzte, erregai sintetikoenak, eta horrela horiek hornitu egingo dute aire sektorea, oso presente dagoena gure eskualdean, ondo dakizuen bezala. Beraz, sinergia ugari ditugu. Hub bat Europako hegoaldean, ibilbide oso luzea izango duena eta oso handi nahia. Eta eskerrak eman nahi dizkiet gurekin batera erronka honetan sartu denei aldi baterako dena, baina oso garrantzitsua aldi berean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, balegi. Bagabiltza proiektuek gauzatzen eta lankidetza balerik aitzetu dauen modure proiektu zehatzetan alkarlana bultzatzen, kasu honetan PON bertan almazenamentuko proiektu bat gauzatu nahirik. Urrengo izlarixe, jatorku Andorratik, Meritxell Cuyas, licenciada en Ciencias Ambientales de la UA. Ingurumen zientziatan lizentziaduna, Andorrako gobernuko ingurumen eta jasangarritasun ministerioko kide da, atxikita dago energia bulegora eta aldaketa klimatikora, eta berezik lan egiten du nazioarteko komunikazioetan, Nazio Batuetako konbenio esparruaren barruan aldaketa klimatiko arloan, eta baita ere garapen parametero egiten du transizio energetikorako eta hainbat estrategia nazionalen barruan negutegi efektuko gasak arintzeko programetan. Gaur egun energia eta aldaketa klimatiko batzorde nazionalekoa da, eta baita ere mugikortasun arloan ere hor daude ordezkatutak eragile pribatu eta publikoak, Andorrako gizartekoak hain zuzen ere. 2016 urtetik aurrera erreferentea da aldaketa klimatikoaren Pirineoetako behatokian, Pirineoetako lan elkartearen barruan. Meritxell, Europako Parlamentuak 2022ko urriaren 19an transizio energetiko bat onartu du hidrogeno berdean oinarrituta eta helburu bat izateko 100 kilometro gehienezko izateko hidrogeneren artean 2027ko ahal dute Pirineoak izan lehenetako lurralde bat Europan helburu hauek betetzen eta hidrogenera sare bat sortzen korridore nagusietan eta korridori horiek ere nolabait konektatzen.
Bai, entzuten zaitez, bueno, eskerrik asko Inigo galderagatik. Hasi aurretik, eskerrak eman nahi ditut hemen parte hartzeko aukera eman didazuelako, eta Valeri eta ondoan egoteagatik. Creo que la casuística es específica y un poco singular respecto al resto del Pirineo, pero compartimos muchas cosas. Parlarem català si no hi ha problema. Sí. L'ocasió i... Eta oso pozik nago hemen ere egoteagatik. Harrigarria da, ez? Andorra ez da estatukide bat, baizik eta 3. herrialde bada Europar Batasunaren barruan. Hain zuzen ere negoziazio prozesu batean gaude elkarte bat sortzeko Europar Batasunarekin batera, eta aldaketa klimatikoa eta energia da funtsezko gaia negoziazio honetan. Aldaketa klimatikoaren arloan lerrokatuta gaude Europar Batasunarekin. Beraz, hidrogeno berdearen ezarpen hau nirekidek adierazi duten bezala, Andorrak partekatuak eta Balegik esan duen bezala industria arloan behar bada ez dugu arazori, guk ez baitaukagu Andorran horren besteko industriari, baina bai partekatzen ditugu beste hainbat puntu. Hidrogeno eta hidrogeneren arloan esan nahi nizueke, Andorran estrategia bat dugu, energia eta aldaketa klimatikoa integratzen dituena, eta estrategia hau programa espezifiko baten barruan biltzen da. Jadanik aipatzen du ze garrantzitsua den hidrogenoa ezartzea lurraldean. Eta gure kidek esan duten bezala, lurraldea deskarbonizatu ahal izateko. Estrategia honek bi ekintza nagusi biltzen ditu. Bata izango litzateke lankidetza esparrua bultzatzea, proba pilotu batzuk egitea gure lurraldean, beraz horretarako sektore honi lagundu egin bertzaio, enpresa sektore honi oso aktibo baitago, oso aktibo gai asko baitaude gure lurraldean sektore honekin bat egiteko, sektore energetikoaren bat egiteko, eta berria esaten dut oraindik ez dagoelako ezarria proba pilotu batzuk egin berritugu noski, ikusteko ze baldintza orografiko eta klima ditugun Pirineotan. Nola funtzionatu dezaken ariketan modurik egokienean. Pentsatzen ari gara garraioan, garraio astuna, hondakinak biltzeko, edo garraio logistikoa ere bai. Andorrak ere makina ugari erabiltzen ditu bere eski pistetan. Eta behar hau helarazi ahal izateko administrazioak proba pilotu hauek bultzatzeko duen beharra adierazteko batez ere garraio arloan, hidrogeno berdearen inguruan alegia. Horretarako nahi nuke esan programa espezifiko bat dugula enpresa gintza sektoreari laguntzeko prozesu honetan. Gaikuntza prozesu honetan Andorran 90.000 biztanle gara, eta egia da teknologia oso bizkor doala, baina teknologia honek utzi beharko liguke gure lurraldea gaitzen ezagutza haue guztiak ez galtzeko. Balegik esan duen bezala, ez ditugu aukera hauek galdu behar gure lurraldeek ezagutza gaikuntza hau eskuratu ahal izateko. Estrategia jadanik badugu esparru instituzionala, eta hitzarmen instituzional horrek lagunduko digu oso ondo baitago hau egitea, urrats hau ematea. Baina gainera industriak segurtasun bat nahi du. Badugu kasuistika zehatz bat, gu ez gara Europar Batasuneko kide, ez ditugu finantzak eta tresna jakin batzuk, beti beste iturri batzuk bilatu behar ditugu. Esate baterako
batzordeko presidentak hainbat banku aipatu zizkigun, behar bada sarrera bideratu lezaketenak hainbat Europar programetan. Azken urteetan programa Europar batzuetan parte hartu dugu, POCTEFA programetan ez zuzen ere, baina zailtasunak izan genituen. Ze ezin izan baikenuen finantzaketa hori zuzenean lortu. Sektore pribatuak ere hau ulertzen du oztopo bat bezala, oztopo bat gehiago bezala, baina uste dugu Pirineoz gaindiko lankidetza honek lagundu behar digula hau konpontzen. Eta hidrogeneren auzira bueltatuz, pixka bat aldendu egin naiz gai horretaz, Andorrak ez ditu 100 kilometro karratu ere, beraz hidrogenera bakar batekin ere, gure lurraldean, hegoaldera ere begiratu behar dugu, noski, ze hor izango baituko hurrengo hidrogenera distantzia horretara. Baina bai, esan dezaket, gogoak ditugula eta lortuko dugula. Orain eskatuko dizuet kristalezko bola ateratzea. Eta egin dezagun ekitaldi bat. Imagina dezagun zein izango den hidrogenoaren ekonomia 5-10 urte barru gutxi gora bera. Zein da zuen iritzia? Oinarrituta baldin badago, askoz hobeto. Nahi duzuen bezala, has dadila nahi duenak. Bueno, nik lehenago bukatuko dudanez, ni hasiko naiz. Pirineotako eskalan ez dakit, baina Andorrako eskalan egin diren azterlanen arabera, epe labur batean, garraio arloan ikuste dut, helburu horiek bilatu egin behar direla, baina epe luzeago batean, 10 urte barru, esate baterako, hori izango litzateke batez besteko, edo tarte ertain bat ikusten duguna da hidrogeno berdeak funtsezko eginkizuna izango duela sistema elektrikoaren kudeaketan. Hau da, energia berriztagarriak areagotu egingo dira, eta horrek jauzi handia ematen ari da jadanik, guk 8 milioi bisitari ditugu urtean, eta eskari kurba eta eskaintza kurba desakoplatu bat dugu. Behar bada hidrogeno berdea izan daiteke aukera paregabea arazo hau konpontzeko. Edo desajuste hau konpontzeko kontsumoaren eta produkzioaren artean. Eta bideragarria izan dadin ikuspegi teknikotik eta ekonomikotik. Bueno, galdera honek kristalezko bola eskatzen du egia esan, provokatzailea izango naiz, uste badidazue. Baina uste dut, hemendik 10 urtera, ekoizpen sendoa izan beharko genukela eguzkia dato duten herrietatik eta Espainiak eguzki asko dauka. Beraz, Espainia izan daiteke eragile oso garrantzitsua hidrogeno berdean. Gero ere gure buruari galdetu behar diogu gai izango garen hidrogenoa ekoizteko, hidrogeno berdea hain zuzen ere nuklear arlotik abiatuta. Oraindik litzateke berdea izango litzateke hidrogeno arroxa edo morea. Nuklearrarekin egiten duguna, eta gero ekialde hurbila dago kostu apalean ekoitziko dutenak. Nik entzun dut Europar batzordearen eta Omanekin eta Katarrekin hizketan ari direla ekoizpen masiboak egiteko hidrogeno berdean, ze batzordearen aurreikuspenen arabera badakigu ez garela autosufizienteak izango, buru askeak izango hidrogeno berdearen ekoizpenan, beraz ez dut uste ekoizpen buru jabea izango dugunik Europan. Eta Europan transizio aroa gainditzen ditugunean eta finantzaketa aroa bukatzen direnean gure lurraldetan, guk frogatu beharko dugu gure lurraldeetan, merkatua egon badagoela, hor gaudela eta hidrogeno eskuragarria dela. Behar bada hidrogenoa industriarentzat gordeko da etorkizunean, berdetu dadin.
eta behar bada gutxiago erabilbiko da norbanakoaren mugikortasunarako, beraz hor ziurgabetasuna dago, ibilgailuei dagokionez, flota kopuruari dagokionez, nik ez dut fede handirik hidrogeno berdean horretarako. Bueno, ze gertatuko da hidrogenoren ekonomiarekin, bueno, guk funtsak baditugu, aipatu ditugu funtsak, eta baita ere badugu arauzko esparru hori. Gero ere badugu administrazio publikoen babesa, eta baita ere beharra industriaren aldetik, balegi komentatu duen bezala. Eta gero gainera ulertuz pieza nagusia hidrogenoa. Hemen hitz egin dugu garraioaz, baita ere Sunson Industria, Sunson Power, lehen gai gisa, industria mailako beroiturri gisa, hidrogenoa zen falta zena transizio energetikoan. Beraz nik uste dut behar bada, laburpena izango da, ez dakigu nora iritsiko garen 2030an, baina iritsi beharko dugu, Europako batzordeak esan duen bezala, horrezkarak esan duen bezala, iritsi beharko dugu, ze horiek dira markatutako helburuak eta mundu guztiara errokatuta dago, eta noski iritsiko garela. Noraino iritsiko garen, hori ere ikusiko dugu, baina iritsiko gara. Bueno, bola magikoak ez aldu esaten, bueno, baina dena lerrokatzen denean, garrantzitsuena da denak batera ekitean. Ikuste du zailagoa dela kontraparteak, aurka bata bestaren aurka daudenean, baina denak alde daudenean, aurrera. Eta honi lotuta, zuen iritzi zentzuk dira baliokatearen sektore nagusiak, non egon daiteke, non mesedetu daiteke lurralde arteko lankidetza, ze PLR-en barruan gaude, ari gara etengabe hitz egiten erakundeen arteko lankidetzaz, ari gara eskualdeen arteko lankidetzaz ere bai, ari gara korridorei buruz hitz egiten, nola iritsi gaitezke lankidetza hori gauzatzera, lurraldeen artean alegia. Bueno, nik uste dut garrantzitsua dela mapeatzea, kartografiatzea batzuen eta besteen aukerak. Saiestu egin behar ditugu korridore gainjarriak izatea. Eta gainera denbora gehiago eskaini behar diogu ingenieritzari. Eta horretarako egituratu alizateko gure eskumenak zentzu diren eta gure baliabideak zentzu diren, gure gaitasunak ere bai adibidez beharngo departamentuan biltegiratzeko gaitasun potentzialak ditugu, hidrogena biltegiratzeko gatzaga leitze zulo batean. Hori izan diteke aukera bat, beraz hori funtsezkoa da. Baliabideak egituratzea, artikulatzea, baita ere begiratzea ze kokapen duten elektrolizatzaileak ekoizpen arloan. Mapatze bat dago aldezarreko lan bat prestatzeko. Jadenik lehen protokola bat sinatu da horren inguruan, baina ingenieritza lan handia dago aldezarretik asko lan egin behar da, ekintza kombinatzeko batzuen eta besteen artean. Horrela saiestu ahal izateko eraginkortasuna galtzea eta efizientzia galtzea egiten dugun horretan guztian, sartzen dugun horretan guztian, baina ez da baterarik eta erraza ze posizionatu egin behar dugu eta gure ekintza posizionatu egin behar dugu, gertatuko dena ikusiz, gainerako Europako korridoretan gertatuko dena ikusiz eta lerro berean onena eta txarrena da zerotik abiatzen garela. Eta beraz, sistema ahalik eta optimizatuena izan beharko genuke, hori da balegik esan duena. Guk eskualdeak baditugu, baliabidea dituztenak, badabidez Espainia baliabide eoliko hiek guztiak, berriztagarrian, eguzkia eta bar, hor lokalizazio bat dugu ere Pirineotan eta korridore horrek ireki egiten dio atea erdiko Europari, aprobetxatu egin behar dugu ekoizpen puntua berbada bat izan dadin eta kontsumoa beste bat. Eta horrela beharrik izan gabe sistema bikoizteko eta horrela sistema ahalik eta optimizatuena lortzeko. Nik erabat ados esaten duzuenakin, baina uste dut esparru hau, lankidetza esparru hau ondo ulertu badut, ematen digu aukera paregabe bat. Anteriormente, el tema de la formació, de la capacitat. Eta batzordeko ordezkaritzan ere esan da guk gaitasun, trebetasun teknikoak behar ditugu, egia da, partekatzen ditugula esperientziak eta ezagutza dagoeneko badaukagu Pirineoetan. Beraz, orain, muga horiek gainditu behar ditugu. Eta gure informazioa elkarrekin partekatu.
dauzkagun profesionalen informazioa partekatu eta informazioa transferitu ere egin behar da. Badira, beste lurralde eskualde batzuetan funtzionatu duten esperientziak eta antzekotasuna duten eremuetan ere funtziona dezaketenak. Badakigu bertan berezitasunak egongo direla, baina dagoeneko esperientzia batetik abiatzen gara eta hori indargunea da. Informazioaren esperientzia eta transferentzia ezinbestekoak dira. Bai, galdera bat etorri zait oraintxe eta uste dut hau dela hidrogenoa merkaturatzearen gaietako bat. Ez da, Tomsak Andreak aipatu digu momentu honetan hornikuntza arazo bat dagoela, elektrolizatzaile arazo bat daukagula. Kasu honetan, hidrogenoaren merkatu bat sortu behar dugu. Teknologiari dagokionez ikusi dugu azken urte hauetan Europa atzean geratu dela behar bada zenbait teknologia ezartzerakoan. Eta galdera honakoa da, hidrogenoaren kasuan kontuan izanik Europan gaudela eta gure eskualdeako ordezkatzen ditugula gai izango gara, abangoardiako teknologia horiek garatzeko, hau da, hidrogenoaren implementazioaren abangoardia horretan egoteko gai izango gara. Bigarren galdera, uste duzue izango ditugula noizbait prezio lehiakorrak hidrogeno berdearen kilo prezio lehiakorrak hidrogeno hori etorkizuneko merkatu batean txertatzeko. Eta uste duzue gai izango garela gure hidrogenoaren araudi esparruak hori errazteko, hau da, bateratuta joango da, guk sortu nahi dugun merkatuaren beharrekin gure araudi esparruan, bueno, hiru galdera batean, bai, eta trampa izan da galdera hori, Bueno, nahi neu hasiko naiz, batez ere, bueno, aipatu duzu, bueno, negozioen adimena de inteligentzia zer denez, adi egotea eta Repsoletik esan dezakegu gure kezka nagusietako bat hornikuntza dela, elektrolizatzaile horien hornikuntza. Ez da kezka berezia, baina badakigu hori espaldin badugu ezin dugula hidrogenoa bera sortu. Beraz, hemen badago ezberdintasun garrantzitsu bat aerogeneratzaileen eta eguzki plaken egite horretan. Eta hor desfase handia zegoen Txinan eta Europako produkzioak edo ekoizpenak bateratzen bagenituen. Gaur egun badaude elektrolizatzaileak egiten, fabrikatzen dituzten nahikoa, plantadurantegi. Baina egia da, zaila dela, lehiakorrak izatea Txinako prezioarekin. Baina gure ikuspuntutik behar bada, prest gaude, gain koste hori ordaintzera, Txinaren menpeko ez izateagatik. Eta iruditzen zait, hor egon behar dugula, lehiakorrak izan behar dugula, baina iruditzen zait industria momentu honetan dagoen unean, ongi etorriko litzaioke, ondaterako litzaioke, nire ustez, kakotxartean, pixkat gehiago gastatzea elektrolizatzaile horretan, gero guk gure segurtasun, energia segurtasuna izateko, eta segurtasun hori azkenean hornikuntza segurtasun bihurtzen da. Hori fabrikazio gai guztietan gertatzen da. Txinak ez da bakarrik ekipoaren fabrikatzaile nagusia, berak mehatzaritzaren eraldaketa guztiak, hori guztia berak lantzen ditu. Beraz, ezin gara geratu bakarrik elektrolizatzaileen lantegiak non dauden horretan, baizik eta, hoiek hornituko dituztenak ere non dauden, hori ere kontuan hartu behar delako. Bestetik, hidrogeno berdearen produkzio kosteari dagokionez, guk pentsatzen dugu, Espainia, munduko beste eskualde batzuekin konparatuz gero lehiakorra dela. Balerik aipatu du, oriente guztia, baina ekialde hurbil hori guztia, baina esate baterako hor dauzkagu beste herrialde batzuk, non hidrogenoaren ekoizpen kostu oso merkeak eskaintzen dute, baina horri gero gehitu behar diogu hidrogeno berde horren garraioak ere zema kostako zaigun helmugara edo kontsumitzen den punturaino. Eta hor ere ikusten ari gara, nola egin garraio hori aztertu behar da, izan ere hidrogeno puru gisa garraiatuko dugu, beste produktu
batera eraldatuko dugu garraiatzeko, zer erabilera izango du honek, helmugara iritsitakoan, nitrogenoa izango da edo ez, beste erabilera badu. Eta hirugarren galdera barkatu joan zait. Araudi esparrua edo markoa, zein zentzutan, Bai, ea, iruditzen zaizuen legediak, ero araudiak bat egingo duela guk gure merkatuaren behar izanekin eta erritmo horiekin, bai. Hemen garrantzitsua da eta batzordeko ordezkariak ere aipatu du, esan du orain ari garela, kontratuak, ezberdintasun kontratuak ezartzen, eta hori dago Inflation Reduction Actetik, hau estatu batuetatik pasatako lege bat da, uda honetan, eta honek eragin du munduko gainerako ekonomiok ere, martxan jarri behar izatea, abiatu behar izatea, izan ere, lasterketa hau guztiontzat da, eta araudiari dagokionez Europa ohartu da, nola naiz eta lege horren ondoren lehenengo izan ekiten orain pixka bat atzera geratzen ari garela. Eta kontua ez da araudi esparru horrek batera joan behar duela baizik eta gure ekonomiaren erritmoak behartu egingo du nolabait arautze hori batera garra izan daiten. Ez da voluntarioa izango segurenik, baina bai beharturikoa. Balegik, ez daukat askoz gehiago, gehitzeko. Prezioi dagokionez aipatu ditut, oraindik ere ziurgabetasuna nabarmena da, ekoizpenari dagokionez ikusi beharko dugu ea nuklearra txertatu daiteken. Hori txertatzen badugu, aldaketa nabarmena izango da guretzat. Oraindik gauzak ez ditugu erabat zehaztu, baina badakigu Frantzian 3-4 bider garestiagoak garela, Espainiarekin konparatuz gero, Petronorren erreferentzia hartuz gero. Petronorrek hidrogeno berdea egiten du, baina gu 2,5 garestiago gara tokiko ekoizpenean, beraz hor ja bazter geratuko ginateke. Erregulazioari edo araudiari dagokionez, gu orain karbonoaren eremuaren hausnarketa egiten ari gara. Estatu Batuetan 280ko laguntza ematen du Estatu Batuetako gobernuak eta karbonoa 80 dolarretan dago. Beraz, ikusten duzue zein den ze pizgarri duten bertako industriak. Oraindik ere Europako bide horren zai gaude, pazientzia handiarekin gaude zain gainera, eta espero dugu haiek jarriko dituzela martxan estimulori, baina oraindik hor daukagu. Hori deskarbonizazioari dagokionez. Bestetik, daukagun ezinegon nagusia da, inbertsorek ez dutela erantzun masiborik eman, ez da sintesiko karbonoi dagokionez ere. Inbertsorek oraindik ez digute eskala handiko produkziorik eskaintzen zain daude, ikusi nahi dute zer gertatuko ote litzateken zein kansen klausula horrekin. Izan ere honek asko aldatuko du volumenaren neurria zenbaten joko izango den, eta zaila da erantzunak ematea. Teknologiari dagokionez, Europak berritzeko duen eta irtenbideak eskaintzeko duen gaitasuna kontuan hartu beharko dugu. Gero ikusiko dugu ze jarrera hartuko dugun kostu eta produkzioari eta merkatuari dagokionez. Nik ezer gutxi gehituko nuke, aipatutakotik, baina ikuspuntu globala kontuan hartzen badugu, tokian bertan ekoizten den hidrogenoa garraioaz gain, beste ezaugarri, ingurumen ezaugarri batzuk ere kontuan hartu beharrekoak izango dira. Eta karbonoaren prezioak ere eragina izango du, hori ere kontuan hartu beharko izango da. Eta beraz, erronka asko gainditu beharko ditugu, ertainera hartu beharko erabakiak ditugu orain, baina azkenean hau guztia realitate bat izango da, eta aspektu horiek guztiak bilduko ditu, alderdi tekniko eta ingurumen nekoak ere bai. Eta araudiari dagokionez, azpimarratu nahi nuke, gai hau mai gainean jarritako gaietako bat dela,
eta orain ez dakit zehazki zein azpitaldek lantzen duen hau, baina hor badago akordiorako protokolo bat, eta nahi genuke arautegia homogeneoa eta aktiboa izatea, eta bertak parte hartzen duten eragile guztiek oztoporik ez topatzea implementaziora iristen diren momentuan. Ez dugu handikapak izan ditzaketen eta horretarako instituzioetatik lan egin beharko dugu. Eskerrik asko, denoi. Badirudi argi dagoela bide ibilean egiten dela eta erronka asko dauzkagula aurrean. Bide egiteko modu ezberdinak daude, bakarrik joan gaitezke edota elkarrekin, eta iruditzen zait egin dezakegun onena dela momentu honetan, eta horretan ari gara, saretzen ari gara, gure harremanak estutzen ari gara, eta badakit, jakitu naiz, badaukagula esperientziarik, hemen lankidetza publiko-pribatuetarako esperientzia zabala dugu, eta publikoak ez du bakarrik bere aldetik jokatu behar, alderdi pribatuarekin ere lan egin behar du. Eta lankidetza publiko-pribatuak ezinbestekoak izango dira, eta baita eskualde arteko lankidetzak ere. Uste dut bide honetikoa zela, seguruenik harriren bat aterako zaigu bidean, baina, bueno, haiei gure oztopoak gainditzeko gaitasuna izan beharko genuke, etorkizun hurbil batean hidrogena gure merkatuan izateko, eta denok ingurumenaren alde eta deskartazioaren kontra egin izateko. Jakitxurixe guaz banantzegarren, eta hurrengora arte. Eskerrik asko danei. Bai, mila esker orduan oraingo hizlariei, Madame de Mangel, Meritxell Kuyaz eta Enarra Badan, eta nola ez, gitaria izan den Inigo Ansolari. 12 eta 12 eta laurdenak, ordu zehatza programarekin gabiltza, ordu erdiko etenaldia daukagu, mesedez, ordu batak laurden gutxiagotan, a 1h15, a la 1:15, por favor, aquí todos en sala. Ahora, mientras tanto, si quieren, Horren bitartean, nahi izan ez gero, lehen solairuan kafea hartzeko aretoa prest dugu, kaferik hartu nahi izan ez gero, baina berriro diot, ordu bat laurden gutxietan, a 1h15, ici en haut. Ordu bat laurden gutxietan, hemen, Gero arte.
Andre eta jaunak, eguerdion, ongi etorriak berriro ere areto ontara, eta jarraituko dugu ekitaldiarekin, eta horregatik honetara goizeko azken ekitaldiaren lekuko izan zaitezten, Pirineoetako lan elkargoaren osoko bilkuraren adierazpenaren irakurketara eta adostasunera hurbildu zaretenok. Horretarako, jarraian, Pirineoetako lan elkargoko idazkari nagusiaren hitzak entzungo ditugu, beraz horretarako, Mikel Anton jauna, mesedez. Egunon berriro. Presidentek adierazitako, onartutako adierazpena, aurtengo adierazpena irakurriko dut. Pirineoetako lantaldearen elkartearen 80. osoko kontseilua. Arantzazu, 2022ko azaroaren 30. Oksitaniako presidentea, Nafarroako gobernuko presidentea, Andorrako gobernuko kanpo gaietarako ministroa, mugaz gaindiko lankidetzarako Andorrako erakundeko presidente gisa, Akitania berriko presidentea, Aragoiko gobernuko presidentea, Kataluniako Generalitateko presidentea eta Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, azken hori, Pirineoetako lan elkartearen patzuergoaren lehendakari gisa. Osoko bilkuran bildu dira 2022ko azaroaren 30. Arantzazun, Oñatin, Gipuzkoan. Osoko kontseilua posten da 40. bilera egiteagatik eta PLek egin duen lanagatik eta aintzat hartzen du aurreko guztien lana. Gertaera bikain hau, PLeko kideen borondatea berresteko aukera bata, hala, mugaz gaindiko lankidetza eredugarri hori indartzeko eta bere lurraldetako biztanleen zerbitzura egoten jarraitzeko. Europar Batasunean hurbiltasunaren, parte hartzearen, lankidetzaren eta integrazioaren balioen aldeko apustua egiten jarraitzeko aukera ere bada. Lau hamarkada hauetan mugarri garrantzitsuen lekuko izan gara. Azkenaldiko mugarri aipagarrienen artean daude, besteak beste, PLE Interreg Poktefa programa kudeatzeko agintaritza izendatu izana. Klima aldaketaren Pirineoetako behatokia sortu eta sendotzea. Pirineoetako estrategia, 2018-2024. Klima aldaketaren estrategia. Pirineoetako lurzoruen aliantza, ASPIR. Eta larrialdi medikoei buruzko mugaz gaindiko akordio aintzindariak Espainiako eta Frantziako osasun ministerioek oraindik onartu ez dituztenak. Baina aurrerapen nabarmen horiek ez gaituzte aldentzen gaur egun Europak dituen erronka ugarietatik. Horretan, osoko kontseilua oso kezkatuta dago Ukrainiako gerrarekin. Horrek bezala krisi energetikoak, klima aldaketak eta pandemiaren ondoren tratamenduak ere, ebek modu bateratu eta solidarioan erantzutea eskatzen dute. Osoko kontseiluak konfiantza eta babesa eman die Europar Batasunak hartutako neurriei eta berretzi egin du Ukrainari elkartasuna erakustearen aldeko eta Errusiako Federazioak 2022ko otsailean hasitako erasoaren aurkako adierazpena. Aldi berean, gaitzesi egin du energia hornidura gerrako arma gisa erabiltzea. Beraz, PLek eta bere kideek energia trantsizioa bizkortzeko konpromisoa hartzen dute. Babestu eta onartu egiten du klima aldaketari buruzko COP27 bileran hartutako erabakiak. Egipton egin zena bilera azaroaren 6-tik 18. Ambizio handiagokoak eta zehatzagoak izatea nahiko balu ere. Oro bat, Nazio Batuen Mendietarako aliantzaren esparruan egindako ahaleginekin jarraitzera animatzen dugu. Mendi eremuek klima aldaketaren eraginen aurrean duten kalte beraiatasuna agerian usteko. Osoko kontseiluak uste du ikuspe partekatu batetik eta ekintza batasunaren bidez, Europar Batasunak erronka horiek gainditzen lagundu ahal izango duela. Resoluciones de la Comunidad de Trabajo de los Pirineos en Pirineoetako lan elkarteak Arantzazuko adierazpenean hartutako erabakiak.
40. osoko bilkuraren harira. PLren osoko bilkurak bere lurraldetako gizarte zibilarekiko eta herritarrekiko konpromisoa berretsi du. Bere herritarren ongizateak eta mugaz gaindiko espazioaren ezaugarri sozial, kultural, linguistiko eta ekonomiko bereizgarrien balorazioak erabakien erdigunean egon behar dute. Europako batzordeari eskatu dio mugaz gaindiko lankidetzako Europako mekanismoaren inguruan sakontzen eta adostasunak bilatzen jarraitu dezala. Baita ere, bi Solutions ekimena gauzatzen ere, mugaz gaindiko lankidetzan dauden lege eta administrazio oztopak konpontzeko. Adierazi du, ez duela begionez ikusten duela urtebete baino gehiago Pirineotako mugako 8 pasabide itxi izana. Horrek kalte egiten baitie mugaz gaindiko herritarrei. Gainera, erabaki horrek Schengeneko hitzarmenaren xedea urralezake. Pozik agertu da, Europar Batasuneko Kontseiluak 2022ko ekainaren 21ean Andorraren eta Europar Batasunaren arteko elkartzakordioaren negoziazioaren inguruan atera zituen ondorioengatik eta aitortu du garrantzitsua dela ondo zehaztutako ibilbide horri baten oinarrituta lan egitea negoziazioak 2023 urtea baino lehen amaitzeko. Pirineoz gaindiko interkonexio azpiegitura garatzeko estatu arteko negoziazioak babesten ditu. Azpiegitura horiek energia horniduraren jatorriak dibertsifikatzen lagunduko dute, bai eta deskarbonizazioa sustatzen ere, energia iturri berriztagarriak erabiliz, hala nola, hidrogeno berdea eta biometamoa. Era berean, eskualdeek eta autonomia erkidegoek erabakitzeko prozesuan parte ahal izatea eskatzen du. Deitoratu du, Europako batzordeak Europa barneko garraio sareak TENT berrikusteko egin duen proposamenak ipar itsasora eta Baltikora birbideratzea eta Ukraina doazen korridoreak eta ez Mediterraneora. Hori dela eta, Frantzia eta Espainiako gobernuei apustu irmoa egiteko eskatu die, Europako hego-mendebaldeko interesen aldeko konfigurazioa aldarrika dezaten. Pirineoz gaindiko lankidetza protokolo bat bultzatzeko konpromisoa hartu du hidrogeno berriztagarria sustatzeko. Hidrogenoaren ekonomia edatzeko mugaz gaindiko espazio bat sortzea aldera. Lurraldeen posizionamendu da indartuta eta estatuko eta Europako estrategietan ezarritako deskarbonizazio helburuak lortzeko aukera eman da. Klima aldaketaren Pirineotako behatokiak klima aldaketaren Pirineotako estrategia edatzen jarraitzeko aldeko apustua egiten du. 2030ko plan eragilea onartuta. Gazteriarekiko konpromisoa duela adierazi du eta horrekin lotuta Hondarribian egindako gazteriaren Pirineoz gaindiko 2. foroaren arrakasta ospatu du. Foro horren helburua Pirineotako 7 lurraldeetan gazten eta erantzukizun politikoa dituzten pertsonen arteko elkarrizketa sustatzea da eta bereziki 2022 urtean sendotu eginda gazteriaren Europako urtean alegia. Pozik agertu da, Europako batzordeak 2021-2027 aldirako POCTEFA programan onartu berri duelako. Programa honek FEDER, EGF, aurrekontua nabarmen handitzea aurreikusten du, 253 milioi euro, eta lehen proiektu edalia 2023ko aurreikusten dago. 2021-2027 aldirako POCTEFA programari zaera berritzailea nabarmentzen da, bereziki 5. helburu politikoaren bidez, herritarrengatik hurbilagon dagoen Europa. Gainera, mugaz gaindiko eremuetan abiarazitako partaidetza prozeduren balorazio positiboa egiten du, maila anitzeko gobernantza eredu gisa. Zorionak eta eskarrak eman dizkie Akitania, Berria, Euskadi, Nafarroa eta Pirineoak Mediterraneoa euroeskualdei eta baita Pirineoak Pirineez ML-etari Pirineetako mikroproiektuen deialdian elkarlanean aritzeagatik eta PLR-ekin batera 2021-2027 aldirako POCTEFaren 5. helburu politikoa garatzeko garaian izango duten garrantziagatik. Mugaz gaindiko lankidetza indartzeko beharra berresten du, funtseko tresna baita mugaz gaindiko herritarren beharrei eta egungo trantsizio energetiko, digital eta sozialeko erronkei erantzungo dien kohesio politika garatzeko. Azkenik, eskerrak eman dizkie programako erakundeei egindako lanagatik eta Europako batzordearekin izandako lankidetza ona nabarmendu du. Muchas gracias. Et après la lecture de la déclaration accordée. Eta adierazpenaren irakurketaren ondoren, orain, bertako banakako adierazpenak, eskualden adierazpenak izango ditugu. Eskualdetako adierazpenekin hasteko Oksitaniari egingo diogu lehenengo bide. Jean Elegi izango da bertako ordezkaria gaur.
Monsieur le Président de la communauté de travail. Pirineetako lan elkarteko presidente jauna, Akitania Beherriko presidente jauna, hemen nabil ordezkarien bila, Andorrako printzerriko ministro Andrea, eskuale eta autonomia erkidegoetako ordezkari jaunak, PLE-ko ordezkari jaunak, eta Inigo Urkullu jauna, espero dut zure izena ondo esan izana, eta gaizki egin badut barka eskatu nahi nizuke. EAeko lehendakari jauna, beraz, eskerrik asko, leku ederra honetan gaurko batzar hau antolatzeagatik. Kosta egin zait lekua bera deskubritzea, ezagutzea, izan ere, Andorrako kide batzuekin batera, hemendik 81 kilometrora dagoen herri batean amaitu dugu izan horregatik, izan dugu atzerapena. Kagoldelga presidenteak barka eskatu nahi dizueke hemen egoterik ez duelako, eta hori dela eta barkamena eskatzeko eskatu dit zuei eta bertaratu eta jarraitzen gaituzten guztiei. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaritzaren ekimena indarrean jarri nahi nuke, azpimarratu nahi nuke, hidrogenoari eman dion protagonismoagatik, horretarako lantalde oso bat eratu du eta baita mahai inguru bat antolatu ere, goizean ikusi dugun moduan. Energia mugitu du eta badakigu Okzitaniak egoerak hala eskatuta hidrogeno berdeari ekimen handia ematea hemendik 2030era eta proiektu berritzaile ugari susten ditugu bai garraio, industria eta berrikuntza sektoreetan, eta honek sektore honen dinamismoa agerian uzten du, eta plan honek hemendik aurrera hainbat ekipo eta gailu eskuratzea eskuratuko digu 33 milioi euroko aurrekontuarekin. Etorkizuneko hegazkina diseinatu ahal izango dugu, badago hidrogenoz elikatzen den 100 hidrogenoz elikatutako hegazkin bat, eta baita mixtoa den hegazkin bat ere, eta hori Tarbesen bertan estrenatuko da, abian dagoen proiektua da, beraz, eta oraindik ere ikerketa fase batean gaude, izan ere oraindik ez daukagun teknologia egokiturik horrek funtziona dezan. Oraindik ere lan handia dugu egiteko, batez ere biltegiratzeari eta deposituei buruz. Hor fabrika lantegi bat eta elektrolizatzaile industrialak ezarri nahi ditugu. Seiehun ibilgailu erosteko laguntzak eskaini nahi ditugu. Hemendik urte batzuetara. Hori guztia planingintzatuta dago. Horrez gain hidrogeno berdea ekoizteko lantegiak egin dira, 55 estazio banaketarako 10 elektrolizatzaile eta 3250 ibilgailu lagundu nahi ditugu diruz. Eta badakigu, etorkizun etorriko zaigun krisi klimatiko horrek gu mugiarazte ezinbestekoa bihurtuko du eremu honetan, gure esperientziak partekatu beharko ditugu bertako lurralde ezberdinekin, eta lan egin beharko dugu bertako hidrogeno korridore ezberdinen arteko konexioak lotzeko. Espero dugu Pirinioetako hidrogeno egiturak berehala bateratuko direla. Eta bertako komunitateak gure ZTP edo PL honek 40 urteko ibilbidean zehar berriro ere erakutsi digu aukera eta gaitasun osasun betean dagoela bertako gaiei erantzuteko. Klima aldaketa ezinbesteko erronka da gure lurraldeentzat, eta bertako Pirinioetako lan elkartearen ezinbesteko lehentasun izan beharko lukete. Eta beraz, bertako behatokiak, klima aldaketaren behatikak egindako lana azpimarratu nahi nuke, horratzen daude ordezkariak, izan ere haiek lanean ari dira bertako estrategia ezartzen eta eragile ezberdinak saretu eta federatzen. 2022 izan da gazteriaren Europako urtean, eta aurten, urte honetan, gazteriak duen garrantzia azpimarratu nahi da, etorkizuna eraikitze aldean. Etorkizun ekologiko, jasangarri, inklusibo eta digitalagoa nahi dute. Eta beraz, esperantza eta konfidantza ere eman eta zabaldu nahi dute pandemia osteko garai honetan, eta espero dezagun Rusiak eragindako gerra honi erantzutea ere lortuko dutela. Pirinioetako foroak, Pirinioez gaindiko foroa, ezinbestekoa izan zen, eta gaztek ere hala epatu digute bertako lantaldetako gazteek hainbat proiektu aurkeztu zituzten klima aldaketarekin loturikoak, eta espero dugu etorkizunean ere haiek ezartzen laguntzeko aukera izango dugula.
gazteriaren politikaren arduradun gisa 2017tik ona, gure eskualdeak politika bat garatu nahi du non gazteak ez diren onuradun bakarrik izango, baita bertako eskualdeko dinamiken eragile ere eta etorkizunaren sortzaile. Hori kontuan izanik, gure eskualdeak kontzertazio fasi bat abiarazi du Okizdeneko gazteei begira, eta azararen 19an 300 gaztetik gorak parte hartu zuten gazteen batzar horietan. Haietan, hainbat gai izan zituzten, eztabaida gai, kezkako gaiak, lehen ikusi dugun bezala, eta batez ere euren orientazioa, egunerokotasuna, osasuna, inklusioa, erosahalmena, herritarrak eta klimarekin duten konpromisoa agertu ziren gai nagusitzat. Horrez gain, zoriondu egin nahi ditut bai Poktefako lantaldea eta baita PLEko Jean-Louis Valls bertako zuzendaria eta idazkari nagusia. Ere egindako lan guztiagatik ikusi dut azken urteetan daukaten diplomazia, agertu duten pazientzia, bilera guztietan agertu duten jarrera ezinbestekoa izan dela lanak aurrera egin dezan. Eskerrik asko egindako saiakeragatik. Eta badira, lankidetzako proiektu berriak ere, orain lasterra geratuko dula, eta baditugu kalitate handiko ekintzak ere gure lurraldeentzat. Eta azkenik, Presidente jauna, jakin Okzitaniaren babes sendoa izango duzuela etorkizunan ere aurreko urteetan abiarazitako lanari jarraipena emateko. 2023 amaieran Okzitaniak errelebo hartuko dio Euskadiri eta zuekin batera lan egiteko desiatzen. Gogotsu gaude, azken 2 urte hauetan abiatutako ekimenak jarrai dezaten eta emaitza gehiago eskura ahal ditzagun. Eta gure konpromisoa izango duzue bere presidentearen ardura eta arreta osoa izango duzu eta baita bertako hautetxeena ere, izan ere guretzat mugaz gaindiko lankidetza ezinbestekoa da. PLE 40 urte bete dituen erakundea da, eta horrek argi erakusten du ze baliagarri zaigun. Batez ere, mugimenduan dauden edota aldakorrak diren garai horretan, eta beraz jarraitu behar dugura babesten. Eskerrik asko. Merci, Monsieur Larry. Urrengoa, mesedez, Nafarroako gobernutik, gaur Ana Ollo Andrea daukagu, Nafarroako gobernuaren herritarrekiko harremanetarako kontseilaria. Egun on guztiei, bonjour, buenos días a todas y a todos. Lehenik eta behin, eskerrak eman dizkiet Euskal Lehendakaritzari eta bere talde osoari agintaldiko lehen urte honetan egindako lanengatik eta osoko bilkura hau gune eta ingurune berezi honetan antolatzeagatik. Pozik ikusten dugu, Pirinioetako lan elkarteak bere ildo estrategikoa garatzen jarraitzen duela. Pirinioetako estrategia barruan lurraldekideok adostutako ibilbide horriaren arabera, klima aldaketa, gazteria, kultura, energia transizioa eta bar bezalako gai garrantzitsuetan. 40. osoko bilkura ospatzen dugu, eta zifra horrek gogoeta eginarazi behar digu egindako bideari buruz etorkizunari erabakitasunez eta lankidetza espirituarekin begiratu behar digula. Ez dira gutxi gerraren basakeriak eta den inguruko min eta ziurgabetasunak berriro ukitutako Europan aurrean ditugun erronkak. Uste dut lehendakariaren adierazpenean argi eta garbi geratu dela eraso horren aurkako jarrera bateratua. El nuestro, este espacio, debe de ser un... Gure espazioak enfrentamentuari aurre egin behar dio. Lankidetzarako espazio izan behar du eta bertako herritarrak babestu behar ditugu gure ezberdintasunetatik gaindi hizkuntzetatik haratago indarra beti ere gure interesguneetan jarriz. Hori dela eta eskualdeen arteko harreman hau ospatu nahi dugu berriro ere 40 urte iraun duen lankidetza izan da eta eruditzen zaigu Europaren eraikuntzan ezinbestekoa izango dela. Horretarako esfortzua egin dugu eta esfortzu horrek oztopoak gainditzen lagunduko digu etorkizunean ere. Badakigulako mugaz gaindiko lankidetzan dihar dugunok eta egunero gure herritarrei galdetzen diegunean euren oztopoak zein diren erantzun egin behar diegula. Eta horren arira duela 2 urte hemen Nafarroan egindako
galdeketa baten bidez, 30 oztopo identifikatu genituen. Gehienak mugarekin dute zerikusia, batzuetan konfetentziak izan ohi dira mintzagai, eta badakigu guk erakundeetatik esfortzu berezia egin behar dugula horiek konpontzeko. Haiek eragina izaten dute enpleguan, osasuna, garraioan eta gure azpiegituretan ere. Hori dela eta ezinbestekoa iruditzen zaigu eta baikor ikusten dugu gaurko adierazpen honen bidez mugaz gaindiko aurrerapenak ekarriko ditugula eta guk komunean jartzen ditugun tresna horiek badakigu eraginkorra izango zaizkigula gure oztopo horiek handitzeko bide horretan. Poktefa programari berrian murgilduta gaude, 2021-2027 programa izango da hau, eta egindako lana zoriondu nahi dugu eta balioan jarri nahi dugu azken 2 urte hauetan egindako lan tekniko guztia, eta espero dugu programa honen helburu tekniko guztiak Interreg programa horrek lagundu egingo duela gure oztopo horietako batzuk gainditzen. Baina oztopoak mintzagai ditugun honetan, ezin ditugu bazter utzi mugako pasabideak. Itxita bai daude, Frantzia eta Espainiaren arteko hainbat pasabide. Nafarroan 3 dauzkagu gaur-gaurkoz. Eta egoera hori ulergaitz egiten zaigu, izan ere gure herritarren egunerokotasunean zuzenan eragiten du. Hori dela eta berriro ere eskatzen dugu pasabide horiek zabal daitezela eta pasabide horiek kontuan izanik gure izpirituaren kide direla. Berriro ere Poktefa programa berria aipatu da eta honek ekonomia zuzkidura handiagoa izango du eta argumentu ezberdinak emango dizkigu. Lankidetzarako aitzakia gehiago izango ditugu gure lurraldeko eragile ezberdinen artean eta hemen iazko aldiaren balantzea jarri nahi dut mai gainean izan ere Euskalduna jauregian Bilbon amaitu genuen bertan 300 pertsonako lankidetzarekin eta hor agertu zen nola hainbat proiektu garatu diren eremu ezberdinetan, digitalizazioa, mugikortasun jasangarria, uren kalitatea, segurtasuna, ospitaletako larrialdeak, hizkuntzak, turismoa, nekazaritzako elikagaiak eta bar eta bar. Eta proiektu horiek praktika honen eredun dira eta haiek markatzen digute gure lankidetza aldi honetan jarraitu beharreko lan hildoak zein diren. Eredu horiek, adibide horiek ekarri dituzte ona gure gazteek ere pasioz izan ere Pirineoetako mugaz gaindiko eremua bertako zalantza eta kezkei buruz hitz egiteko gune egokitzat hartu dute etxe bizitza eta abar, baina baita gure hizkuntza komunak garrantzean jartzeko ere. Aintzinako hizkuntza dauzkagu euskara esate baterako eta etorkizuneko da. Nosotros desde Navarra pondremos nuestro empeño en esta tarea. Eta sarri garraitu egingo dugu lankidetza horretan badakigulako mugaz gaindiko lankidetza hori gure DNA-ren zati dela eta kanpo ekintzarako plan nagusietako bat da. Amaitzeko esan gaur goizean Arantzazuko santutegira egindako bisitan eta eskerrik asko lehendakari jauna esaten zitzaigun bertako apostuluek denak kendu zieten apostulu hauei bidez Oteizak ontzi itxasontzi bat agertu nahi zuen, atzerantz, arraun eginez aurrera, nola egiten duten agertu digu. Eta eruditzen zaigu metafora eder honek labur ditzakela 40 urteko aldi hau. Eta 40 urte hauek hausnarketa eragin beharko ligukete, etorkizunera berriro ere lankidetzako espirituarekin ekiteko. Eskerrik asko, Ollo konsellaria. Y a continuación... Eta ondoren, Andorraren izenean, kanpo arazoetarako ministroa, Maria Ubach Andrea dugu. Presidente jauna, PL-ko presidente jauna, Akitene Berriko Kontseiluko presidentea, Kontseilari Jaun Andreak, presidente aholkulariak, Jaun Andreak oroar. Zorionak eman nahi dut Euskal presidentetzagatik, Urkullu lehendakari buru duela, osoko bilkura hau egiteko, eta hartu gaituztelako Arantzazuko santutegian. Eskerrak ere goizeko bisita honengatik oso interesgarria izan da, eta niretzat aurkikuntza paregabea sekula nintzen Pirineotako txoko honetan izan. Bueno,
eskerrak eman nahi dizkiote prestakuntza arlo berriari, Poktefari 2021 eta 2027. Eta egin duten lanarekin. Hau da, onarpena lortu dugu Europar Batzordearen aldetik, azaroaren 27an, senyor lehendakari jauna, testuinguru politiko ekonomikoak mundu mailan zalantzan jartzen dute erresilientzia gaitasuna gure lurraldean. Pandemiak eta beharra elkarrekin lan egiteko, denok batera premiei aurre egiteko, mugaz gendiko beharretan eta soluzioak aurkitzeko eta aurrera egiteko lankidetza askoz ere jariatsu batean. Aurten Ukrainako gatazkak kokatu egiten gaitu erronka handien aurrean. Horre guztiak agerian jartzen du koordinazioaren beharra. Gu erakunde funtsezkoa gara erronka hauei aurre egiteko. Funtsezko erakundea jardunbide egokiak partekatzeko eta gainera aldameneko lurraldeekin harremanak mantentzeko, arazoak berdinak baitira. Andorrak bere parte hartzea areagotu du azken 2 programetan, Poktefa programazioetan. Mugaz gaindiko lankidetza da tresna egokiena, lerrokatu ahal izateko Europar Batasunak egin behar dituen lan nagusiekin eta lurralde kohesioa ardatzuten proiektuetan parte hartzeko. Poktefa 2021-2027 Andorrak parte hartzen duen 3. izango da. Pozik gaude gure bazkideei bultzadari esker, handitu egin baitugu programaren aurrekontua eta baita ere ze konfiantza erakutsi duen Europar Batasunak lankidetza indartzeko eskualdean. Poktefa programazioan Pirineotako estrategiari esker, maila erdietsi behar da erronkei aurre egiteko batez ere ziurgabetasun garai honetan. Eta horretarako arlo funtzionalak sortu dira, lan egiten utzi behar digutenak herritarrarengandik hurbilago dagoen programa bat egiteko. Andorra mendiko arlo funtzionalaren barruan dagoenez gero, Kataluniarekin eta Oksitaniarekin batera, edapen nazional bat egiten du ezagutzera emateko programaren berritasuna, sinergia garrantzitsuak sortuko dituenak aldameneko lurraldeetan eta garapen jasangarria ere bai. Andorratik eskertu nahi dugu Kataluniako Generalitateak egin duen lanak lurralde koordinatzaile gisa esparru honetan. Eta gainera motor edatzailea izateko eremu horretan. Andorra hain zuzen ere kontaktuak indartu ditu litezkeen eragileekin, tokiko egituretan eta baita eraginteriekin batera, Oksitania eta Kataluniarekin batera, ekintza poloak bultzatuko dituztenak arlo funtzionalean, hau da saloko poloa, espezializazioa duena kirol arloan, dinamizazio enpresarialean eta langileen estatutuan mugaz gaindi. Eta zeharkako gai gixen antzera, konektibitate arloan ere bai. Ahaleginak elkartzen baldin baditugu eta ekintza poloiek elkartzeko lan egiten badugu balio erantzi bat ematea lortuko dugu lankidetzan. Nahi nuke adibide bat jarri berriki gertatu dena. Atzo UNESCOn hartzaren festa sartu zen UNESCOko zerrendan, ondare imaterialaren zerrendan berriki hartutako erabaki bada, eta horrek frogatzen du guk elkarrekin dugun lankidetza hau, mugaz gaindikoa ere positiboa dela arlo kulturalean eta balioa ematen diela kultur proiektuei. Andorrako printzerriak helburu gisa markatu du nazioarteko kidegoa sentiberatzea mendiko guneen ahuldaderen aurrean aldaketa klimatikoan. 2022an hainbat ekintza egin dira mendietako
nazioarteko urtea ospatzeko. Eta horrek agerian jarri du mendietako urtean ze garrantzia duen Pirineoetako lan elkarteak egiten duen lana eta baita ere Pirineoetako behatokiak egiten duen lanak. Jabetzen gara ekimen horiek duten garrantziaz eta horrek balio erantsi bat eman baitezakete. Eta gainera erakarpen bat edo erakargarri bat gure lurraldearentzat beraz. Aldaketa klimatikoaren aurkako borroka 2021 batean onartu zena, horretan aipatzen da elementu funtsezko gisa neutraltasunera iristeko karbonoan, eta horretarako baliokatea garatzea hidrogenoaren erabilerarekin lotuta. Espero dezagun egin ditugun trukeak lantalde hauetan konpromiso batean gauzatuko direla partzuergoko kide guztien artean eta horrela energia mota hau bultzatu ahal izango dela Pirineoetan. Beraz, azken urteetan bizi izan ditugun krisiek ez dute txikitu Andorrak duen erabakimena akordio batera iristeko Europar Batasunarekin. Eta horrela barne merkatuan gure lurraldeko espezifizitateak izateko. Andorrako gobernuak elkarrizketa etengabea mantentzen du gizarte eragileekin eta eragile ekonomikoekin ere bai. Hainbat ahots entzun ahal izateko akordio horren artean elkartze horretan. Badakigu akordio hau funtsezkoa izango dela, giltza izango dela Andorraren bilakaerarentzat beti ere ikuspegi ireki integratzaile bat izanik eta gure ingurunearekin bat eginez. Beraz horregatik Andorrako gobernuak ahaleginak indartuko ditu ondorioz ateratzeko negoziazio hau bere burutzeko. 2023ko bigarren seihilekoan Andorrako printzerriaren borondatea da sakontzea mugaz gaindiko lankidetzan aldameneko lurraldeekin. Eta horregatik gure bazkideen esku jartzen gara, PLren bazkideen esku jartzen gara, aliantzak sendotzeko eta zerbait ambiziosoa sortzeko. Urrats bat aurrerago eramateko mugikortasunean, lurraldearen konektibitatean eta baita ere gazten aldeko politikak aurrera eramateko goizean esan zaigun bezala. Eta hori guztia gobernuen kolaborazioarekin Frantzian eta Espainian. Amaitzeko, gure babesa eman nahi diogu Euskadiko presidentetzari eta gure borondatea kolaboratzen jarraitzeko hainbat proiektutan. Hau da, PLek engaratutakoan espazio funtsezkoa baita guretzat guztiontzat. Moltes gràcies, ministra. Eskerrik asko, ministro Andrea. Eta orain, Akitania Berriko Eskualdeko Kontseiluaren presidentea entzungo dugu, Alain Guze jauna. Iñigo Urkullu maitea, lehendakari jauna. Agur ere idazkari nagusiari eta zuzendariari noski. Gure betiko zuzendaria, ez dizut aurpegira botatzen ez, modu maitagarrian esaten dizut, baita ere ministro Jaun Andrei ere, egunon kaixo ere bai Okzitaniako ordezkariari, gaztei ere bai. Aditzera eman dutenak egin dutena, eta beren duela gutxi hitz egin dutenak, eta Iñigo Urkullu maitea. Iruditzen zait, adin nagusiko jakintsu bat naizela gazteak bisitatzera etorri dena PL honen testuinguruan, 40 urte goizean esan dugu. Eta ni jatorrian izan nintzen, PL-ren jatorrian. Eta 2 aldiz izan nintzen presidentea. Aukera izan dut bilakaera kalibratzeko, neurtzeko. Eta nik proposatu nuen bere garaian kudeaketa agintaria izan bartzuela. Eta PLek hain zuzen ere kudeaketa autoritate bihurtu zenean haustura une bat bizi izan genuen zerbait hautsi egin zen, ze bapatean Pirineoetako lan elkarteak lortu zuen finantza gihar oso handia, indar handia
Pirinioetako ingurunean, hau da, finantza potentzia handia lurraldeena baino asko zera handiagoa zenbaitetan. Beraz, pozpozik nago horregatik, eta gainera uste dut Urkullu jaunak ez didala gezurtatuko. PLE, Pirinioetako lan elkarteak, bere dotoreziak alde batera utzi ditu, hasierako dotorezia horitaz, hasieran banderak zeuden edo non, oso ofiziala zen, ia uniformez jantzetan etortzen ginen. Baina uste dut gaur hori guztia, eta idazkari nagusiaren kontrolpen hitz egiten dut, Espainia ona da, oso sendoa da ordezkaritza aldetik, izaera ofizialak eman nahi dienean gauzei, egiten ditugun ekitaldiei, baina uste dut dotorezia hori eta ospe hori guztia alde batera utzi dugula, eta gazteak gonbidatu ditugula gure hausnarketetara, eta horrek bere bada eraginkortasun handiagora garamatza. Asko gustatu zait osoko kontseilu honen gai ordena hidrogenori buruz hitz egin dugu, eta gai honi buruz hausnartzen jarraitzea ez da lan erreza. Gustatzen zait Okzitaniarei entzutea, iragartzen dutenean zenbat elektrolizatzaile dituzten, nik egia esan ez dakit nun dauden elektrozitzaileak, beraz, badakit badaudela enpresa handi batzuk, gogo eta egiten hasi direla honen inguruan, baina ur eta elektrizitate kantitateak oraingoz ez zen bat buru jabetasun energetiko egiazko batekin, beraz lan handiak gelditzen zaigu egiteko hidrogenoaren arloan. Eta egingo dugu laborategiekin batera, egingo dugu enpresekin batera, baina pentsatzea helburu batera iritsi garela, xede batera iritsi garela, iruzurra da, Pirinioetako urmaelak eta zingirak erabili izango ditugu, baina elektrizitate berdea desbideratu izango dugu bere eguneroko erabileraz. Ez da horrela, oraindik asko gelditzen zaigu egiteko. Lan handia dugu egiteko, eta nik eskatzen diet arduradunei mapatze bat egiteko, kartografia zorrotz bat egiteko, gure lurralde guztietan, gure autonomia erkidegoetan, eskualdetan, mapatze bat egin dezakun jakiteko ze ahalmen zientifikoa eta ze ahalmen industriala dugun eskura. Eta baita ere ze proiektu dauden jadanik eskura. Balegik esan duela tartetxo bat. Eta iruditzen zait aldez aurreko urrats garrantzitsua dela. Europa ez dago prest, ez gaude prest. Beraz, ez dezagun kontrakoa, pentsa bestela gure burua eramaten utziko dugu eta ez gara presiopean egongo. Europa ez dago prest, behar bada egongo da bateriei dagokienez, baina ez hidrogeno arloan. Beraz, hidrogenoa ekoitzen nahi badugu, hegazkinak gaur egun ez dira eskuragarria, badaude esperientziak egin dira, baina ez dira eskuragarriak ez hegazkinak, behar bada trenean egin ditake autobusean, kamioietan eta itxasontzietan. Beraz, horregatik hor kokatzen da portuen garrantzia, horregatik dira garrantzitsuak, eta duela minutu batzuk izan dugun, eztabaida gure artean, eztabaidatu dugunean, elkarrekin lan egin behar dugula, arku Atlantikoarekin batera, eta Mediterraneoko arkuarekin batera. Asko gelditzen zaigu egiteko, asko ibiltzeko, nik pertsonalki ez dut inolako iragarpenik egingo orain hemen, eta jadanik inigori esan diot. Enpresa garrantzitsu batekin egon naiz, arlo honetan diarduena. Beste alde batetik aldaketa klimatikoa dugu hidrogenoaren parez pare dagoen zerbait. Ezinbestekoa da trenaren erabilera masifikatzea. Benetan gelditu nahi badugu eta hemen ari naiz 3 eskualden izenean, Nafarroa, Euskadi eta Akitania berria. Nahi baldin ba dugu 10.000 kamioi hoiek egunero gure errepideak zerkatzen dituztenak hortik atera, batzuetan Portugaletik datoz, eta behar bada Afrikatik ere biharko egunean. Eraikitzen baldin bada Gibraltarreko bidea
bidean erekin nahi duten bide berri hori. Hori da, lehendakariarekin aspaldietan egiten duguna, oztoporik ez dugu eduki behar, baizik eta oztopoiek espekulatiboak dira gainera, eta errepikatuko dut. Oztopo hoiek espekulazioarekin bat egiten dute, lur espekulazioarekin. Eta nik amaiera arte borkatuko dut, Mediterraneoan partean konponduta dago arazoa, baina hemen Atlantikoan garraio multimodala egin behar dugu aldaketa klimatikoaren kontra borrokatzeko, eta Espainiak harreman bat izan dezan Bordelekin, Parisekin eta Ipar Europarekin. Erabat sinetsita nago planifikazio ekologikoa trena behar duela, trenetik pasatu behar duela, saihestezina da. Gero, ekimen asko egongo dira. Eta egin beharko ditugunak gure herritarrekin batera neurritasuna bere egiteko eta gure ekonomia zirkularrerantz joan dadin. Eta produzitzen dituen objektuen konpongarritasuna bultzatzeko, obsolescentziaren kontra borrokatzeko, baita ere industriaren arloan berre bezala jokatzeko. Guk Akitania berrian 2600 enpresei laguntzen diegu urtero. Beraz, horixe da pasadezakegu mezua, mezu ugari ere pasaditzakegu beste mota batekoak. Guk badintzatu dezakegu ere uraren erabilera, pestizida garraia ez ditzan gure eskualdetako lurrazpira. Hau da, karbono balantze egokia ez duten produktuak, alegia. Akitania berrian erabaki dugun, 8 urtean zientzialarekin lan egin ondoren erabaki dugu, gure helburua 2030 zela. Behar bada, harritu egiten hau pixka bat, Europak esaten digunean 2050 dela odei ertza edo xedea, ez, guretzat oso urrun dago 2050. Hau da, ezingo genuke jarraitu, ezingo genioke eutxi berotzketa graduekin. Eta barkamena gure Kataluniako lagunei eta Andorrakoei. Gaur gure eskualdeak, hau da, Akitania berria, Euskadi, Nafarroa ere bai, Kantabria behar bada, hoiek dira eskualde espuestoenak Europan, aldaketa klimatikoaren aurrean. Ikusiko zen dituzten ze sute egon diren Gigondeko departamentuan Akitania berrian, eta programatzen ari direnak 2040ra Bizkaiko golkoan, 4 graduko igoera aurresaten dute. Ez da gradu bat, bakarrik baizik eta 4 gradu dira temperatura igoeran, eta baita ere gure lurrak idortzen dituzten kanikula horiek. Horrek ekarri ditu Bordelen egundoko suteak sortzean gure eskualdetan banatuz doazenak. Eta zorrotzak izan behar dugu. Zorrotzak izan behar dugu aldaketa klimatikoaren aurrean, eta hemen gaztei zuzendu nahi natzaie, ze haiek egin beharko diete aurre eta indarrez gainera aldaketa klimatikoaren erronkari. Neurritasuna behar duzue, zuek herrieta egin dezaiokezue zuen gurasoei. Segurtasun uala inposatu den bezala, Frantzian behintzat, inposatu eginda gurasun atzean zuten aurrek esaten zietelako, aizu, jantzi, uala, eta herrieta ematen zieten segurtasun uala jartzen zutenean autoan. Eta nik uste du gazten eginkizuna helduekiko eginkizu funtsezkoa dela. Eta bi gogoeta gehiago. Lehendabizi Poktefa, eta arduradunei begiratzen diet, ez da Poktefa sakabanatu behar. Ez dakit ze pentsatuko duen lehendakari jaunak, gai honi dagokionez, baina uste dut Poktefaren atzean txosten batzuk egon behar dutela, proiektu batzuk, egituratzaileak izan behar dutela, 253 milioi euro ditugu, biderkatu ditzakegu Espainiako eta Nafarroko eta Euskadiko maileguekin. Aldaketa txikiak egongo dira, eta nik nahi nuke
aitzitik proiektu sendoak izatea, proiektu masiboak izatea, horrela ikusgaitasuna emateko gure lurraldeari Europa osoan, eta baita ere bultzada mugimendu bat sortzeko. Osasuna bestalde batetik, osasuna eta segurtasun zibila, iruditzen zaizkit bi arlo funtsezkoa, COVID-aren ondoren batez ere. Era bat ziur nago, edo bat ados nago, adierazpenarekin gogora ekartzen ditunean mugaz gaindiko pasaiak. Uste dut Frantziako gobernuak hartu duen aukera, edo egin duen aukera, gehiago erantzuten diola Espainiako gobernuarekin, errieta egitearekin, eta ez dela batera eraginkorra, ez immigrazio arloan, ze ematen du hori dela gai nagusia. Eta sentitzen dut horrela esatea, baina erabat xaloa eta umekeria handia iruditzen zaiz, eriotzak gertatu dira, eriotza ugari gertatu dira. Bukatuko dut honekin, eskerrik asko. Merci. Merci, Monsieur le Président. Eskerrik asko, presidente jauna. Eta orain hitza emango diot Europar Batasuneko kanpo ekintza eta Europar Batasuneko kontseilariari, Serret Andreari. Lehendakari, presidente de la CTP. Lehendakari jauna, PL-ko presidentea, Kitene Berriko presidentea, idazkari nagusia, PLN ere bai, egunon. Bonjour denoi. Egia esan, atsegin handia da, ore handi bada osoko kontseilu honetan egotea. Eta 40. urte hurren honengatik pozten gara. Ekimen hau zorionekoa izan zena sortu zenean 40 urte pasatu baitira. Politika erabilgarriak bultzatzen herritarrentzat, Europar proiektuarentzat. Eta etekina ematen dietenak, edo bi helburu betetzen dituenak, herritarren ongizatea eta proiektu honetan parte hartzea, oztopo guztiak gaindituz eta erantzun bat emanez beharrei aprobetxatu ze aukera eragiten dituen lankidetza honek. 40 urte hauetan gai izan da gainera inspirazio iturri bihurtzeko, erreferente baita hainbat proiektutan orain gaur egun emblematikoak direnak. Niri beti gustatzen zait balioa ematea mugaz gaindiko erietxeari zer denean. Ate asko ireki dituenak eta urrats asko eman dituenak estrategia honean aurrera egiteko. Eta Bals jaunak esan duen bezala, erantzuten dio ikuspegi jakin bati lankidetzan jarraitzeko, kohesioa ereketzen jarraitzeko, eta kohesio horrek bakarrik esan nahi du. Hobetu egin behar direla herritarren bizi baldintzak ongizate gehiago emanez, herritarren berdintasuna bultzatuz, kontutan hartu gabe nongoak diren. Eta aurrera bide partekatu bat eginez. Nire aurrekoek esan duten bezala, Europa gehiago nahi dugu, integratuagoa izan dadin, solidarioagoa izan dadin, eta permeagarritasun hori egon dadin, muga fisikoak ezabatu behar ditugu, bazkide erabilgarriak izan nahi dugu, proaktiboak eta peleek lagundu egiten digu eginkizun hau aurrera eramaten. Eta hemen egokitu egiten zait salatzea, harrituta bainago, oraindik ere badaudelako muga pasaia itxiak. Eta horrek eragina du gugan Generalitateko gobernutik azpimarratuko dugu berriz ere mugaz gaindiko pasaia itxi horiek egin beharko direla eta herritarren artean bi aldetako herritarren harremana indartu behar dugula. Erronka horiek hor gelditzen dira. Baina azpimarratu behar da ere ze aukera dituen POCTEFA plan berri honek, POCTEFA 2021-2027. Hemen ere eskerrak eman nahi ditut, PLE-ko taldeak egin duen lana, dokumentu bateratu hau aurkezteko
ekonomikoki oso baliozkoa dena. Eta beste ordezkari batzuk esan duten bezala, helburu politiko hau, 5. honek, arlo funtzionalak sortzea bideratzen du. Eta ulertu egiten da tresna bat gisa lurralde lankidetza bultzatzeko eta lagundu egiten diguna zerbait funtsezkoa egiten. Hau da, subsidiaritate printzipioa aurrera eramaten. Eta lan egin behar dugu politika hauek emaitzetara bideratzeko erabilgarriena dena herritarrentzat eta utziko diguna gainera herritarrengana hurbiltzen. Guk nahi dugu neurriek lurraldeak elkartzea, hurbiltzea, erantzun bat eman dezaten herritarrek nahi dutenen aurrean eta parte har dezan horrek guztiak ere Europako proiektuan. Lagundu egiten digu hori dana zerbitzu komunak sortzea besteak beste eta kirolarloko, osasunarloko, turismoarloko lankidetza honek dinamizazio ekonomikoa hori baita ardatz nagusietako bat eta Europar proiektuaren hasieretako bat, zutabetako bat, baina lagunduko diguna aurrera egiten prestakuntza arloan eta gaikuntza arloan, mugikortasuna, garraio publikoa, garraio kolektiboa, trenbide garraioa, dena delakoa, baina sare hauek barritugu, garraio sare hauek barritugu, konektibitatea, digitala nahi duguna, baina ikusi dugu baita ere energetikoa izan behar duela. Eta orain ere gero eta bistakoagoa dena Ukrainako gerrarekin. Kataluniatik jarraituko dugu parte hartzen alde hauetan guztietan PLR-ekin batera. Gainera gure egokitzapen estrategiarekin. Guretzat ardatz funtsezkoa da, nagusia da. Eta batez ere oso ondo dakigu lankidetza bultzatu nahi dugula, beti ere gobernantza sistema honetan oinarrituta, leialak izateko eta aurrera egiteko hemen dauden bazkide guztiekin. Beraz, konpromiso hau, harreman egoki hauek mantentzeko PLR-ekin. Nahi dugu erreferenteak diren adibideekin oraindik ere hala izatea. Eta hemen azpimarratu nahi nuke Pirineoetako aldaketa klimatikoaren behatokia. Babestu egin nahi dugu lehen espenezko lerroa izan dadin. Inpaktua baitugu, Akitania Berriko presidentak esan du jadanik. Hau da, krisi klimatikoaren eraldaketak denon gandu eragina, zutea da horren adibide bat. Katalunian esate baterako bizi ditugu zute kopuru handia. Eta PLR-en esparruaren barruan partekatu nahi dugu. Mendigunetan hau guztia lehen espenezkoa da. Krisi klimatikoaren inpaktua asko zer handiagoa baita. PLR-en bitartez aurrera egin nahi dugu sistema honetan. Hidrogenoaren sistema berde honetan. Gaur hitz egin dugu horri buruz luze eta zabal. Eta ikusi nahi dugu nola estrategia honetan sortu dezakegun sare hauekin eta erekitzen dugun arlo honekin ekosistema bat sortu nahi dugu hidrogeno berde hau garatzeko eta resilientzia bultzatzeko gure lurraldeetan aurrean ditugun erronken aurrean baita ere aipa genitzake elikadura segurtasuna, segurtasun teknologikoa eta hobetu behar dugun mugikortasuna gure eskualdeetan. Mediterraneoko korridorea konektatu egin behar gintuen gure gune partekatu guztiarekin. Pelek ematen digun aukera ere baliatu nahi dugu aurrera egiteko Europako tresna honetan lankidetza bultzatzeko oztopo juridiko eta administratibo guztiak gainditu zentzu horretan. Horregatik babestu egiten dugu batzordeak lan egiten duen mekanismo sinpleago horretan eta zerbitzu bakoitzarentzat eta ekintza bakoitzarentzat tresna juridikoak ezarreten nahi ditugu estatuen bitartez. Hori bereziki garrantzitsua da mendigunetan eta landa guneetan. Beraz, aurrera jarraituko dugu
PL babestuz, jarraituko dugu arlo guztietan jokatuz, aurrera egiteko helburu partekatu hauetan, bereziki eskualdeetako batzordearekin. Eta amaitu aurretik lerro bat azpimarratu nahi nuke generalitatearentzat eta Kataluniako gizartearentzat lehen espenezkoa dena gazteak, gazteria. Gazteen Europako urteak aukera bat eman digu ikuspegi honetan aurrera egiteko Pirineoetako eskualdean, baina etengabeko lana izan behar du. Ze belaunaldi txandakatzeak lotuta joan behar du lurralde hauen garapenekin. Lortu behar dugu aukera hauek egon daitezen gazteen artean hemen berdintasun ikuspegi batekin. Hitz egiten dugunean, eskualdez beren bizi, lanbide, aukerak handitu ditzaten. Eta perspektiba horrekin ikus dezakegu zer izan behar duen etorkizuna. Ezin dugu urte gehiago itxaron. Ezin ditugu aukerak galdu herritarrek bere lekua har dezaten gazteak gure lurraletan gelditzea erabakitzen baldin badute. Ze ongizatea, aurrera bidea eta jasangarritasuna beti ere horren guztiaren mende baitaude. Beraz, berriro esango dut, lerro estrategiko bat izaten jarraituko du. Eta azkenik, hasieran ez baitut esan, amaieran esango dut. Eskerrak ematen dut Eusko Jaurlaritzaren presidentetzagatik, PL-ren aldi honetan, eskerrik asko antolakuntzagatik, leku zoragarri honetara ekarri gaituzuelako. Hau da, euskeraren sehaska edo hasiera, euskera berriaren sehaska izan zen leku honetara ekartzeagatik eta baita ere Europar Batasunaren aurrera bideen laguntzeagatik. Eta egiten dugunean, egiten dugu aniztasunak dakarren aberastasunetik, humanismoak dakartzanengatik eta balio funtsezkoak bihurtzen baitira gizarte aurreratuago bat, justuago bat lortzeko. Eskerrik asko, eskaini duzuen, eman duzuen guztiagatik, eskerrik asko egindakoagatik. Moltes gràcies, consellera. Eta Eskerrik asko, kontseilari Andrea. Bukaera, Euskadiko lehendakari eta Pirineoetako lan elkartearen presidente den Iñigo Urkullu jaunaren momentua da. Lehendakari. Jan Elari jauna, Ana Ollo Andrea, Maria Ubatz Andrea, Alain Rousset jauna, Meritxell Serret Andrea, Occitania, Nafarroa, Andorra, Akitania Berria, Katalunia, baita Aragotik etorritako Jose Luis Pinedo jauna, eskualdetako agintari eta ordezkariok, jaun Andreok, arratsaldeon dagoeneko. Duela urtebete, ziurgabetasun giroan elkartu ginen. Gaur, Arantzazuko adierazpena onartu dugu, aurrera egiten jarraitzeko borondatea erakutsiz. Lankidetza eta Europako proiektua elkartzen gaitu. Beti ere gure gizarteen ongizatearen mesedetan. Europa da gure lurraldea eta gure aukera, etorkizuneko erronkei aurre egiteko. Elkarrekin, 3 trantsizio globalei aurre egiten ari gara, energetikoa, digitala eta demografikoa. Hace un año... Duela urtebete, Pirineetako lan elkartearen lehendakaritza hartu genuen ziurgabetasun giro batean, eta mantentzen da ziurgabetasuna, baina topaketa honetan argi geratu denez, lankidetza honi esker aurre egiten jarraituko dugu. Nazioarteko finantza krisia eta horren ondorioak ezagutu ditugu, Brexita, berotze globalaren ondorioak, pandemia, eta baita Errusiaren alde bakarreko inbasioa ere. Ezagutu ditugu halaber krisi global horiek Europako kontzientzian izan duten eragin positiboa. Eta gobernantzaren eremu guztietan integratzea eta politika komuna beharrezkoa dela
egiaztatu ahal izan dugu. Europan jarduteko bide hori Pirinioetako lan elkarteari ere aplikadakio. Izan ere, azken POCTEFA aldi honetan 175 lankidetza proiektu bultzatu ditugu Pirinioetako lurraldean. Eta arantzazuko adierazpena, aurrerapen bata lankidetzaren bide horretan. Lankidetza elkartasunean. Babesa eman diegu Europako erakundei Ukrainiako herriari eta erakundei laguntzeko hartutako neurri dagokionez. Pirinioetako estrategian aurrera egiteko lankidetza izan da, eta batzen gaituzten azpiegiturekiko, ekimen ekonomikoekiko, ingurumen politikekiko edota kultura sustapenarekiko konpromisoa berretsi dugu. Arreta gazteengan jarriz. Lankidetza transizio energetikoaren erronkaren aurrean ere. Eta Pirinioetan hidrogenoaren hub bat bultzatzeko konpromisoa hartu dugu. Hidrogenoaren ekonomia edatzeko mugaz gaindiko espazio bat sortzen lagunduz. Pirinioetako lurralde osoan garapen integratu eta iraunkorra sustatzeko baterako inbertsioa babestu dugu denon artean, hazteko eta enplegua sortzeko aukera berriak ekarriko dituena. Mugarik gabeko Europaren alde. Gaurko adierazpenean, pertsonen zirkulazio askearen eskubidea aldarrikatu dugu berriro ere. Lankidetza POCTEFA programa berriaren bidez areagotzeko, bereziki belaunaldi gazteei aukera berriak eskaintzeko. El programa POCTEFA 2027 programak 243 milioi euro ditu. Lehentasuneko 4 ardatzen eta gobernantza berri baten bidez bideratuko direnak. Pirinioetatik eta Pirinioetara egingo dugu lan 4 helburu politiko lortzen laguntzeko. Europa argiagoa, Europa berdeagoa, Europa sozialagoa eta jendearengandik gertuago hurbilago dagoen Europa. Aurreratu nahi dizuet, buru belarriari gala lanean, POCTEFaren lehen deialdia prestatzeko. Eta 2023ko lehen iruleakoan argitaratuko dela berau. Lankidetza gobernu eredu berri bat sustatzeko, Pirinioetako euroeskualdean eta Europar batasunean ere, gobernantza berri baterako deia egin dugu, helburu hori aukera bat delako. Aukera, gure estrategiaren helburuak eta Europar batasunarenak uztartzen eta garatzen laguntzeko. Elkartasuna, estrategia partekatua, trantsizio energetikoa, mugarik gabeko Europa, inbertsioa eta lankidetza ekonomikoa, gobernantza eredu berria. Hauek dira, arantzazuko adierazpenean nabaritu nahi izan dugun oinarria eta helburuak. Eskerrik asko bereziki, zuzendari orokorra, Jean-Louis Val jauna, baita egoitza dugun jakako lantalde guztiari. Eskerrik eta beroenak zuen lanagatik, bai gure elkartea aurrera eramaten jarraitzen animoak eman ez batera. Eta eskerrik asko denoi, Pirinioetako euroeskualdearen eta Europaren aldeko konpromisoa lankidetzaren bidez jorratzeagatik. Eskerrik asko. Eta, mesedez, orain, nire aurretik hitza hartu duzuenok ere, gonbitea egiten zaituztet, ona etor zaitezten, denon arteko argazki bat egin dezagun. Bai? Hori da, lehendakariaren hitzak eta gero, mesedez, ministra, Monsieur le Président, Zerreta Andrea, Ollo Andrea, Jan jauna, argazkirako. Argazkia eta gero, amaiera ekitalditsua izango dugu. Bueno, si nos acompañan un momento para sentarse y damos...
Orain eseri mesede zuen lekuetan eta itxi egingo dugu berriro. Nahi baduzu. Bai. Horrekin itxi egingo dugu. Bai, lehendakari barkatu. Eta amaieran gaude, Euskadiko lehendakaria, sailburu orde eta zuzendariak, Nafarroako konsellaria eta ordezkariak, ministro de Exteriores de Andorra, embajador del Principado. Andorrako printzerriko ordezkaria, kontseilaria, Generalitateko kontseilaria Andrea, bertako delegazio eta Aragoiko delegazioetako ordezkariak, Kontseilu Orokorreko, Kontseilu Orokorreko lehendakaria eta Oksitaniako ordezkari jauna. Duko islari guztiak, Pirineoetako lan elkargoaren 40. osoko bilkuraren ekitaldia amaitu da, eta denontzat konprometigarria izan dadila, espero dugu. Bere zeregindakoetan, bere oraingo zereginetan, eta bere etorkizunekoetan. Eta denon sustapenek eta lanek sendotu dezaten Pirineoetako eremuko gizarteen onurarako guretzako. Eskerrik asko ere interpretazioa teknikariak eta Arantza Zulab haien lana eta laguntzagatik. Hurrengoa, mesedez, eguerdiko ordu bitan, lehenengo pisuan gonbidatuta zaudete, beheko pisuko lunch baskaria gurekin parte katzera, hor ere gure arteko loturak modu adizkidetzuan jarraitzeko. Arratsaldeon guztioi eta itzulera ona izan dezazuela zuen jatorrietara. Arratsaldeon, eskerrik asko. Bueno.